Ez? Javi? Eh? Bai, egingo dugu tita, no? Zu daukazu prest, nik ez daukat ezer prestatuta, zuk esan eta nik gero esango dut ez zer eta Ez daukazu prepara barik. Nik ez daukat ezer prestatuta. Ai, ama. No. Ondo, ondo. Joder, Kinko, el fontanero. El fontanero. Ai. Ai, ama. Hau, berak abisatu behar du. Martxan da. Bai? Ez da martxan, hau? Ez, bai, ez, bai. Orain bai. Ok, bai. Ez da entzuten. Telefono. Bai, ez. Da kanpora, eh? Bai. Bai. Ja. Hmm? Bihar ez. Bai. Gaur ez. Ez. Bihar, bihar, bihar. Ze ondo, ze ondo, helburuak lortu. Bera lortzen badago. Ez da ezer apuntatuta hemen esateko, baina bueno. Esango diot, kriston lan egin duzuela. Bai, nik esango dut zer egin dugun azken urteetan, orain bete dit, eta Bai. hau da, jarduera. Txikiak ondo. Ondo. Gerran naute. Gaur euria Ikastola joten. Buah, ikastola. Baina, hau izan da dana guztia. Eta, ja, hola, Herri ikastolara, arropa eraman. Osea, bino itxoin. Inglaterra. Ja, ez dakit. Egia hori ja. Baina, bueno. Nik pentsatzen nuen azkenean ez dugu egingo, eh? Ja. Bai. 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 Bai, bai. Epa, listo. Bai. Zein bai, bai. Bueno, egun on, eta eskerrik asko gaur, oroimen historikoa eta giza eskubideen inguruko jardunaldietara etorri zaten danoi. Esan jardunaldi hauek Arantzadi Zientzia Elkarteekin batera antolatu ditugula. Urte asko daramatzagula lanien elkarrekin. Eta bueno, herriko historia ezautu eta giza eskubideen urraketai izena abizenak jartzeko lan gogorra egin du Arantzadik. Memoria historiko eta gertuko memoria aztertu dituzte. 1936tik gaur egun arte, herrien eta herritarrek jasandako giza eskubide guztiek ikertu eta jaso dituzte. Iragana ikertzie ona eta beharrezko da, iraganin gertatutakoa berriro ez errepikatzeko. Baina iraganai begiratziz gain, are eta garrantzitsua da etorkizunei behitzie. Etorkizune justizie eta egileen baitan eraikitzeko. Eta hari honi tiraka iritsi gea gaurko jardunaldieta, gaurkoen herri ezberdinetan baita, bueno, memoriekin lotutako ekitaldiek egingo ditugu. Baina guri dagokigunez gaurkoen, giza eskubideak eta memoria historikoen ingurun, bueno, eztabaida gune bat, hausnarketa gune bat, eta bueno, bizipenak elkarbanatzeko foro bat sortu nahi izan da. Ze orain arte, giza eskubideen urraketak oinarri zientifiko batetik abiauta ikertu die, baina konturatzen gea gai honek ertz asko ditula. Eta ertz horietatik abiauta o aniztasunetik abiauta, lan egiteko konpromiso bat hartzen dugu. Elkar errespetauez eta elkarri entzunez <clears throat> etorkizun hobeo bat, eraiki dezakegula uste dugu. Gaurkoen alderdi politiko desberdinetako ordezkariek luzako izango dute hitze, eta biharkun aldiz, gizarte zibile edo eta herri eragiletakoei luzako diogu hitze. Eta nire aldetik, eskerrik asko, etorri zaten guztioi, eta hitze luzako diot, Jabi Muziezi, Arantzadiko ordezkariei ez. Listo. Bueno, oso labur, lehenik eta behin eskerrik asko etortzeagatik. Eskerrak eman nahi dizkizuet etortzeagatik Arantzaditikan, guretzako oso importantea dalako beste pauso bat ematea, ez? Hainbat herrin gaude lan egiten, bai oroimen historikoa, bai gertuko oroimena, beti lantzen dituguna da, ikerketa historikoa, hainbat artxibo ikertzen, hainbat jendea dokumentatzen, represioa eta biktima eta bar. Eta nik uste ja hemen Azpeitin beste mailan gaude ja, ja ikerketa guztiak esan duen bezala ja egin dugu eta orain dibulgazioko jarduerak importantea dira, ez? Orain jendea jakin nahi du, jendea behar du jakin, zer egin dugun eta nola egiten dugun eta jendea jakin, zer iruditzen zaizuen egindakoa, bai guk, bai instituzioak, bai gizarte zibilak, eta nik uste dut edo orain da momentua beste pauso bat ematea. Orduan, eskerrik asko etortzeagatik. Ez? Bai. Bueno, memoria historikoa, memoria hurbila, memoria demokratikoa, gai asko ditugu mahai gainean, zabalegia, gauza askotaz hitz egin nahi dugu, orduan bakoitzak ikusi behar du, hautatu beharko du. Zer da beretzat lehentasuna edo nondik nahi duen fokatu hain gai potolo honen aurrean, bai? <clears throat> 5 pertsona genuen gonbidatuak eta ditugu. Osea, nahiz eta hemen 4 egon, bosgarrena presente dago, grabaketa baten bitartez, eh? Idatzi, bueno, hitz egin du hainbat gaietaz eta gero bukaeran lehenengo interbentzio hauen, bi zatitan egingo dugu, 10 minutu, bakoitzan, esan dugu gai potolo honen inguruan zer da beraientzat, lehentasunak, nola dauden, pixka bat azterketa bat, memoriaren inguruan, eta kafetxo bat hartuko dugu, tarte, ez dakit, ordu laurden bat, 20 minutu izango da, eta ondoren, azterketa horren ondoren zeintzuk dira erronkak, aurrera begira ze planteatzen du bakoitza, modu positiboan, akatsak nola zuzendu eta bar, ez? <clears throat> Urte hauetan gauza asko egin dira, hori garbi dago, nahikoa al da legeak bere ibilbidean aztertzea interesgarria izango zen, ez? Nola sortu zen lehenengo legea eta hortik aurrera nola joan da, beste lege batzuk etorri dira, nahikoa dira, lege integral bat egin behar da, edo horrela jarraitu behar dugu zatika legeak ateratzen. Lehenengoa egin zan 1999an, ETArekin lotuta, berandu, zergatik? Geroztik, zerrenda luze etorri dira, <clears throat> memoria historikoarena ez zuen asetu, orain berri bat egin nahi da, Espainia mailan, baina hemen ere, datorren urterako, hemen, Euskal Autonomia Erkidegoan, esan nahi dut. <clears throat> Gogora Memoria Institutua daukagu Bilbon, eta Centro Memorial de las Víctimas del Terrorismo Gasteizen. Zein da eredua? Konplementagarriak al dira? Poliziek egindako biktima lekurik ez izatea memoria zentroan nola ikusten duzue? Martxoak 3ko herrian? Horrela behar du izan? Zergaitik? Noiz arte? Giza eskubideen urraketa guztiak kontuan izan behar dira edo ez? Nola? Azkeneko egunetan ekitaldi batzuk ez ekitaldi batzuetara batzuk ez dira azaldu eta beste batzutan biktima batzuk bakarrik hartu dute parte. Horrela segituko dugu herri mailan egiten ari diren txostenak, Azpeitiko kasua barne, <clears throat> zer garrantzia daukate? Gero daude, adi-adia, memoria plaza, herenegun, gai asko ditugu mahai gainean. Bakoitza erabaki nondik jo, lehenengo 10 minutuetan. Eta ez da hemen geldituko. Gainera, ni bi galdera egin nahi dizuet eta pentsatua nun bukaeran, esatea, baina uste dut hobe dela horrela joaten zate, buelta batzuk ematen, ez? Zuen ustez, eta labur, gustatuko zitzaidake esatea, entzun duzutena beste bakoitzaren, hitzaldietaz, zer da gehien gustatu zaizuena? Aitor, bueno, ez dizuete aurkeztu, barkatu, jo. A ber, <laughs> gero nahi baduzute ze kargu bat dituzue eta hori dana zuen esku, zeren, ez dit denbora eman, <laughs> bilatzeko ze kargua dakazuten, baina ez da, hori kritika, nere kritika da, autokritika da. <clears throat> Aitor Urrutia daukat, nere ezkerrean, EAJ PNV-koa, bai. Julen Arzuaga, EH Bildu, jo, zaudete zerrendan zaudeten bezala. Julen Arzuaga, Euskal Herri Bildu. Rafaela Romero, Partido Sozialista Euskadiko Ezkerrakoa. Eta Jon Hernández, Elkarrekin Podemos. Eta bosgarrena, gero grabaketa entzungo duguna, Jose Luis Arrue, Partido Popularrekoa. Bai. <clears throat> Orduan, goazen, bi gaietara, ba, bueno, entzungo duzute, bakoitza esaten dute, na? Eta bueno, ni nahi dut, modu positiboan zer esan du Aitor, zer esan du Julen, zer esan du Rafa, zer esan du Jon. Bai? Labur, tipo, bueno, hau gustatu zait, hau interesgarria iruditu zait. <clears throat> Eta bi, zer egiten du gaizki zuen alderdiak? Bakoitzaren alderdia, zer egiten du gaizki? Eta konpondu behar dana. Bale? Hori gero utziko dugu, jendea nahi baldin badu galderak egin, eta bai, ez du balio loreak botatzea, ez, al grano, bai? Bueno, ba, nahi zuten bezala, igual egiten dugu zu hasi, Aitor, iruditzen bazaizu, 10 minutu izango dituzue. Bigarrengo atalean egingo ditugu galdera, eta horrela, baina izango da 10 minutu, gero, minutu batzu nahi baldin baduzute, jo, batek besteari galdetu zerbait edo jo, ba, azpimarratu nahi badu, edo horrela, baina kafea esan digute hamaika terditan, hamabi laurden gutxitan edo izango dela. Ba, venga. Nik, zuzenduko dut, 10 minutu egingo dizuet eskuakin, keinu bat, bale? <laughs> Venga, Aitor, zure txanda. <clears throat> Nahi duzunean. Bueno, nik neuk, ez bada neure buruari zera ipini behar diot, eh? Nik pixkat luzatzeko joera izaten baitut eta nire buruari erlojua ipiniko diot. Beno, egun on denoi, bueno, eskerrik asko lehendabizi, gonbiteagatik, bai, udalari, bai Azpeitia Oroimenari, Aranzadi eta Euskal Herriko Unibertsitateari, egia esan, nahiz eta bat, legebiltzarrean hitz egiten ohituta dagoen, bueno, ohituta edo behintzat, behin baino gehiagotan eginda, horrelako formatoetan, ba, lehendabiziko aldia da. Horregatik niretzat da, ba, ohorea eta plazerra. Beno, nik, Sabinoren deia jaso nuenean, ba, berak komentatu zidan, pixkat antolatzeko bi zatitan. Zer egin da orain arte eta aurrerantzean zer. Eta nik horrela ekarri dut pixkat nire eskema, antolatuta. Nik esango nukeen lehendabiziko gauza da, ba, balioan, ipini behar dela orain artean, egindakoa. Lan txukuna egin delako eta gainera, aitzindari, izan garelako. Eta horren inguruan, ba, hainbat gauza aipatuko nituzke. Adibidez, bai, herririk herri eta nolabait gizartetik ateratako, ekimenak inguru honetan, bai, talde memorialistak eta horrelako, taldeak bultzada ematen diotena, gaiari eta arlo honi. Eta gero bai badaude, ba, hainbat, momentu. Nik, aipatuko nuke adibidez 2003an Aranzadirekin, sinatu zen, hitzarmena. Bueno, ba, bere fruituak, eman dituena, bai, ba, adibidez, desilobiraketak eta egiterako, orduan, ezta? Eta uste dut alde hortatik, ba, beno, ez dakit esan daitekeen ondo gaudela, baina alderatuta, ba, bai, txukun gabiltza, batez ere, baita ere hor badagoelako harreman bat, bai, alde sozialetik eta, instituzioekin. Gero badago beste momentu bat, estatu mailan, 2007ko legeak nik uste, egiten duena dela, plazaratu edo gaia, agenda politikoan ipintzen du batez ere, ez? Edo, erdigune, zera ematen dio, erdigune, izaera ere, ematen dio. Eta gero hemen, Gogora Institutuaren, Gogora Institutuaren sorrera 2014an ere nik esango nuke urrats garrantzitsua izan zela horretan. Nolabait, memoria politikoak, instituzioen betebehar bilakatzen delako, memoria politikoa erdigunean edo behinik behin erabakien plazan ipintzen delako, lehen, behar bada, ezkutu antzean zegoena. Eta kontutan izan da gainera nondik gentozen, ez? Ze uste dut, pixkat ikertu eta behintzat, xume antzean, baina herri mailan, familia mailan, eta bar, aritu garenok, ezagutzen dugula sarritan izan ditugun erresistentzia batzuk, ez ziezaiok horri bueltarik eman, horrek ezin dik ze honik ekarri, eta horrelako gauzak, ez? Eta hori pixkanaka, pixkanaka buelta ematen ari zaio, ze hor bazegoen horrelako beldur, nolabait, ez dakit, soziala edo urteetan pilatutakoa. Eta niri iruditzen zait oso importantea zela, ze gainera aurrera begiratu behar da, inongo zalantzarik gabe, baina aurrera begiratzeko eta apoio ona izaten da, jakitea bat nondik datorren. Hori nik esango nuke, aurrekari gisa. Aurrerantzean zer? Guri iruditzen zaigu hemen, balioan ipintzearen eskutik hiru lan ildo, sakondu beharko liratekeela. Alde batetik, ikerketei dagokiena, hor badago datu bat sortuta, 21.000 erregistro, oker ez banago, dituena, eta uste dute lan mardula eta ona egin dela alde hortatik. Eta ikerketa, horren inguruko ikerketa, ezinbestekoa da gero plazaratzeko eta dibulgazioa ere, dibulgazio txukun bat eman ahal izateko. Gerraz haraindi, gerraz haratago ere, uste dut oin, 1960, 78 eta gero 78, 89ko, datuen inguruan ere hor erregistro bat, sortzen ari dela eta lantzen ari dela, eta guzti hori, informazio hori modu zientifiko batean edo, gero, bere dibulgazio izateko, iruditzen zaigu lan ildo garrantzitsua dela. Bigarrena izango litzateke hezkuntzarekin lotutakoa. Nik egia esan behar baldin badizuet, dena hezkuntzara eramatearen aldekoa, pertsonalki ez naiz zaleegia dena, ze ematen du dena hezkuntzara eramaten dugula hezkuntzara, baina iruditzen zait hau bai, eraman behar dela, ze nolabait, belaunaldi gazteagoei egin behar zaien transmisioa, importantea da. Importantea da, nolabait jakinaren gainean, egon daitezen eta informazio hori izan dezaten, ez? Eta hor egin dira, hainbat ekimen egon dira, adi adian, Memoria Plaza, eta gero, polemikoagoa izan zen Herenegun famatua. Nire asmoa ez da gaur Herenegun inguruan horrela sakontzea, baina, pixkat adierazle gisa, ze dagoen, zer egin den, eta nik aitortu dezaket hobetzeko ere badagoela, baina, iruditzen zait hezkuntzarekin lotuta eta gazteekin izan beharreko transmisioa lotuta ere, importantea dela. Eta gero dago, dibulgazioa propio dena, ez? Hor dauden memoria egunak, liburuak, dokumentalak, filmeak, eta abar. Bai egia da, horretan, nolabait, topo egiten dugula errelatoaren batalla deitzen den horrekin, ez? Eta, nik, nire irudipena gure iritzia honetan da, errelato bakar batera iristea ez da, posible izango. Baina bai, nik uste dut, eta atzo, Rodríguez Ranz, sailburu ordeak erabiltzen zuen, ze hori, adibide hori, eta esaten zuen liburua, ez? Liburua, non errelato guztiak, sartu daitezkeen, Eta zuk ipini diguzun pixkat eginkizunaren kontura, non bakoitzak bere kapitulua, bere zatia, bere atala irakurri ez ezik, gainontzekoena ere enpatia maila batekin irakurtzeko gai izan gaitezen. Horren inguruan, zuk esan duzun bezala, badago lege bat aurreproiektu mailan dagoena, gure aldetik espero dugu berandu baino lehenago iristea legebiltzarrera, eta gure ustez hau benetan interesgarria izan daiteke. Batzuetan ematen du, legeak eta zertarako eta zer dela eta ze berri eta horrelako kezkak sortzen dira, baina nik uste lege batek eman diezaiokela korpus juridikoa egiten, orain arte egin den guztiari, eta balio dezakela baita ere nolabait hurrengoko urratsetarako pizgarri gisa edo zera, ez? Eta inola ere, hori ondo aztertu eta nik uste nahiz eta gaur legebiltzarrean gehiengoak eta direnak diren, baina nik uste komenigarria izango litzatekeela hori benetan zeharkako zerbait izatea. Gero badaude hor beste asmo batzuk, baita Gernikako museoaren berriztatzearekin lotuta, eta Gasteizen memorial bat sortzearekin martxoaren 3ko zearen inguruan, ez? Eta nik bukatzeko gauza bat aipatu nahi nuen. Ez bakarrik zer egin dugun eta aurrerantzean zer, baita ere pentsatu behar dugu nola. Nola. Eta nik hori gehituko nuke, hausnarketa gisa, ez? Eta iruditzen zait importantea dela egitea biktimen ondoan, bai, eta biktima guztien ondoan. Biktima guztien ondoan. Sarritan hori ekidistantzia bezala eta horrelako hitzak erabiltzen dira, nik uste dut ez dela ekidistantzia. Nik uste dut dela bere osotasunean hartzea arazoa. Ze herri honek urte asko, hamarkada gehiegi pasa ditu era traumatiko batean, ez? Eta ez da ekidistantziagatik, azkenean da egotea biktima eta biktima guztien ondoan. Eta horren inguruan, aldez aurretik gauza batzuk eginda daude, baina eta sakontzen jarraitu behar da. Adibidez, ETAren terrorismoaren biktimak direla eta, aitortza egia eta erreparazioaren zera landu dira, ez? Eta hor jarraitu beharra dago, baina badaude baita beste indarkeri batzuen biktimak ere, eta hori ere aitortu beharrekoa da. Arlo horretan landu da 1960, 78 etapako garaiko zera, ez? Biktimen aitorpen egia erreparazioa, eta orain legegintzaldi honetako ikurretariko bat, behar bada 1978, 89ko etapakoak izan daiteke, ez? Orain artean stand-byan egon da, baina oker ez banago auzitegi konstituzionalak emandako erabaki baten ondoren, hori abian jarri daiteke berriro. Eta kontua da nola nioen biktima eta biktima guztien ondoan, eta metodoa, bai, pasa egin naiz pixka bat, ez da? Eta beti giza eskubideen eta pertsonen giza duintasunaren eskutik eman beharreko urratsak. Aipatu dituzun lehendabiziko galderari erantzuteko. Ez, baina eske bukatzeko nahi nuen ondorio bezala erabili, ez? Pixkat, nahikoa da? Ni ez naiz ausartuko esatera nahikoa den, baina iruditzen zait bidea egokia dela eta unean joan beharko garela pixkat urrats bakoitzeko, egoera bakoitzeko, ingurumaria bakoitzeko zirkunstantzietara egokitzen. Eta hori da pixkat hausnarketa gisa ekarrena. Eskerrik asko. Oso ondo bete duzu denbora. Bale, ba, ni berdin egingo dut. <laughs> Ba, esan bezala Julen Arzuaga naiz, EH Bilduko legebiltzarkidea eta EH Bildun herritarren askatasunaren arduraduna, eta eskertu nahi dizuet aukera hau, eskertu nahi dizuet aurrera jarraitu duzuela ekimen honekin, ba, osasun baldintza guztiak beteta, ez? Eta baita ere eskertu nahiko nizueke tituluan bertatik ere ja nolabait probokazio bat egiten duzuelako, ez? Hasi beharko ginake definitzen memoria historikoa zer dan, ez? Porque batzutan baukagu halako bueno, ba, tentaldi bat, ez? Dana zatitzeko, partekatzeko, tarte ezberdinetan historia banatzeko, eta batzutan ez digu asko laguntzen, ez? Eta nik pentsatu nahi dut bai dago elemento sortzaile bat herri honen bortizkeri guztien nolabait erruduna dana, eta da 36ko estatu kolpea, eta pentsatu nahi dut atzora arte, ba, jarraitu direla giza eskubideen urraketak, eta agian beste era batetik ikusita atzotik atzera hasten dalako memoria historikoa, ez? Orduan, zatikatzea memoria historikoa, memoria garaikidea, esatea, bueno, 36an giza eskubide bortxaketa batzuk, gero gerra, faxismoaren kontrako gerran, beste giza eskubide bortxaketa batzuk, diktaduran, trantsizioan, gero sasi demokrazian, ba, atzera egiten da, bai berriro ere 60an sortzen dalako eta erakundea, norarte zenbatzen da, 2011ra arte, aktibitate guztiak bertan behera uzten dituela, 2018ra arte, ba, desagertzen dala eta bera, baina 2018tik ostera ere ez dira egon giza eskubideen urraketak, ba, nik pentsatzen dut baietz, oraindik, gaur gaurkoz, ba, batez ere politika penitentziarioaren bitartez giza eskubideak urratzen dira. Orduan, pentsatu nahi dut, eta horrela trasladatzen dizuet, egokiena giza eskubideen bortxaketen, nolabait ardatza eta horren gainean, hitz egitea dala, eta edozein garaiko biktima batek atzamarra altxatzen badu eta esaten badu oraindik nere eskubideak errekonozimendu eta erreparaziorako eskubideak ez daude beteta, ba, biktima horreri kasu egin behar diogu. Biktima horri zor diogu nolabait egiten duen aldarrikapen horri erantzun bat. Badaude biktima asko eta asko jarraitzen dutela borrokan, errekonozimendua, erreparazioa, memoriaren alde borrokan, eta edozein dala garaia ere nik pentsatzen dut, horri erantzun bat ematera zor gatzaizkiola. Esaten nuen, horixe, ez, solapamenduak edo zatiketa egon dala garaian, baina beste zatiketa bat ere ikusten dut, eta da legea. Legeak egin dira, eta Sabinok eskatzen zigun moduan, ba, alde ona ere agertu nahi dut, legeak gaur egun badaude, baina gaur egun dauzkagun, lege guzti horiek osatzen duten panorama, nolabait panorama sakabanatua, panorama asimetrikoa eta panorama imperfektu bat marrazten digu. Eta saiatuko naiz azaltzen. Badago lege bat, biktima batzuei babesa ematen diena, da terrorismoaren biktimen legea, 2008koa, 2008koa, hemen, Euskadikoa, eta lege horrek biktimen errekonozimendu eta erreparazioaren sapaia nolabait jartzen du. Listoia oso altu jartzen du, niri ondo iruditzen zait, baina gertatu dana izan da gainontzeko lege guztiak sapaia horretara heldu ordez beti beherago geratu dala. Eta honek nolabait sortarazten duena da biktimen mailaketa bat, lehenengo mailakoak, bigarren mailakoak, eta hori saiatuko naiz azaltzen, ze gero pistak emango dizkigu baita ere aurrerantzean zertan <laughs> inbertitu behar dugu gure esfortzuak, ba hori ere markatzeko, ez? Adibide batekin jarriko dizuet, eta igual oso gordina da, eta ez da oso apropiatua,. Baina badago elementu bat konparatzeko biktimen arteko ezberdintasun edo mailaketa hori, eta da legeetan aurreikusten zaizkien indemnizazioak. Gordina da, eta badakit biktimaz hitz egitea, seguramente atal ekonomiko indemnizatzailea, ez da oso egokia, ez? Baina baita ere pentsatzen dut erakunde batek nolabait errekonozimendu bat adierazi behar duenean, egon daiteke errekonozimendu morala, ez, simbolikoa, hitzezkoa, baina baita ere erakunde batek, indemnizazioaren bitartez ere errekonozimendu hori trasladatzen. Eta hau elementua ekarri nahi dut, pista batzuk ematen dizkigulako eta oso argigarria dela pentsatzen dut, ez? Terrorismoaren biktimen legea zapaia jotzen duen lege horrek ETAren biktima bati, hildako biktima bati, indemnizazio bat, errekonozitzen dio 250.000 eurotakoa. Biktima guztientzako ez, ETAren biktima batentzat bai, baina ikusten ari gara beste biktima batzuk, kantitate horiek eskuratzeko estatuaren terrorismoaren, biktimak, GAL, Batallón Vasco Espainiaren biktimak eta Estrasburgora jo behar izan dute euren eskubideak nolabait defendatzera. Jarraitzen dute burrukatzen. Eta Estrasburgok gainera ukatu dizkie laguntza batzuk eta estatuak orain kostetan zigortzen ari da, orduan ez da bakarrik ze ez duten jasotzen, baizik eta, kosta batzuk ordaindu beharko dituzte, prozedura luze eta, benetan, koste handikoa, suposatu diena, ez? Aitorrek aipatu du, egia da, badaukagu, estatuaren, indarren zio politikoagatiko biktimen lege bat. Lege horretan, estatuaren biktimei, egosten zaien indemnizazioa erdikoa da, 125.000 eurotakoa. Eta nire lehenengo galdera izango zen, zergatik hildako batek kantitate bat balio duen eta besteak beste bat. Neurgailu gisa, ez dut esan nahi nolabait, era ekonomikoan neurtu behar direnik. Baina orain noa beste elementu batera, eta da, zergatik frankismoaren biktimak, zergatik gerraren biktimak ez dute inolako indemnizaziorik jaso. Eta seguramente puntualizazio bat egin beharko nuke, porque egia da egon direla bi dekretu, frankismon gartzelaratutakoei eta, frankismoan, lan esklaboa egiten zutenei diru laguntzak eman zitzaizkielako. Oso kopuru gutxi eta segituan amaitu zirenak eta heldu zana eskuratu zituen, indemnizazio horiek, baina heldu ez zana ez zan heldu. Berriro esaten dut, ez dut dirutan neurtu nahi, baina nik uste dut elementu honek pista bat ematen digu zergatik lege guzti honek, legeri guzti honek sortarazten duen erreparazio, diskriminazioak, mailaketak edo, nolabait, zatiketa, batzuk. Ondo landu da egiaren, esparruan, nik uste dut, eta lehen aipatu dira, lan pilo bat egin dira, Argitu zen, elkartetik, Aranzaditik, hainbat herrietan sufrimenduaren mapak egin dira, eta nik uste dut egian inbertitzea benetan dala gaur egun egin behar dan lana. Arazo larriak dauzkagu justiziaren ikuspegi batetik, eta hau bakarrik aipatzen dut, frankismoaren garaian memoria, barkatu, amnistia legea ezarri zalako, eta jada torturatuak, atxilotuak eta, gartzelaratuak zeuden pertsona batzuei eman zitzaien, amnistia legea, kalera atera ziren, baina horrekin batera estatuaren giza eskubide larrien perpetratzaileei impunitatearekin oparitu zitzaien. Eta demokrazia garaian antzeko eskema bat topatu dugu, nun perpetratzaile batzuentzako auzitegi bereziak, tortura, atxiloketak, gartzelaraketak eman diran, eta estatuaren perpetratzaileei berriro ere impunitatea eman zaie eta impunitatearekin oparitu egin zaie. Justiziaren ikuspegitik asko daukagu egiteko eta pista bat emateko estatuaren presorik, ez dakit ezagutzen duzuen egon direnik, baina nik pentsatzen dut esku baten atzamarrarekin kontatu beharko genituzke, eta ETArekin lotutako perpetratzaileak gartzelaratuak, egon dira. Eta egongo dira, eta honek gainera beste pista bat emango dit, gero aipamen bat egiteko oraindik egin beharrekoen artean. Aipamen txiki bat, eta honekin amaitzen dut, errelatoaren kontura, porque bai pentsatzen dut oso presente egongo dala. Gauza bat da biktimengandik gertu egotea, eta ados nago Aitorrekin biktima guztiengandik gertu egon behar garela, eta beste gauza bat da sartu garen errelatoaren borroka zoro honetan. Eta zergatik aipatzen dut zoro. Nik uste dut bakoitzak zilegia dala nolabait relato bat edukitzea, guk gurea daukagu, eta ados nago gure errelatoa eta gainontzeko sentsibilitate politikoen errelatoaren artean, egon daitezkeela elementu batzuk, bateragarriak direnak eta beste batzuk asko ez. Nik uste dut askotan ez dala zer kontatzen dugun, baizik eta nola kontatzen dugun. Eta ia kontatzen duguna dan autoafirmazio bat egiteko edo baliagarria den herri honetan bakea, bizikidetza ezartzeko, ia baliagarria dan nolabait ezberdinon artean beste giro bat sortzeko. Eta nik pentsatzen dut hortan faiatzen ari garela. Batzuetan ere, gaur bezalako egunetan ere, nun, agian, mezu bat edo errelato bat inposatzeko, ahazten dugun benetan, ze helburuarekin antolatzen diren horrelako egunak, horrelako hitzaldiak eta horrelako jardunak. Nik pentsatzen dut bakearen, bizikidetzaren alde egiteko, biktima guztien alde egiteko eta beste etorkizun hobeago baten alde jarraitzeko lanean. Eskerrik asko. Sí, se me oye. Bueno, primero agradecer, como todos los demás, tanto al Ayuntamiento, a Aranzadi y a la propia UPV y a nuestro moderador por estar con nosotros y por hacer posible esta mesa, que algunos de los cuales nos hemos visto en asuntos relacionados con memoria y convivencia y todos nos conocemos. Son muchas preguntas para 10 minutos y muchos planteamientos y ya después de hablar Aitor y Julen muchos más, pero voy a intentar decir cuál es mi planteamiento. Obviamente que hay una parte que se habla de memoria histórica y hay una parte que es memoria reciente y todo es memoria democrática y así prefiero no hacer diferencias entre una y otra, a pesar de que todas no han tenido el mismo tratamiento, cosa que hemos compartido unos y otras. Es cierto que se ha llegado tarde, es que no voy a volver a repetir lo de, se llegó en el 2007, se llegó mal, algo estamos aprendiendo en el nuevo planteamiento de la Ley de Memoria Histórica, por las propuestas que nos llegan del Congreso de los Diputados en relación a cuáles son las prioridades de la misma y qué objeto de verdad, reparación, justicia y memoria se va a hacer con ellas. No voy a entrar en el detalle porque es una cosa que está siendo debatida y ojalá lo único, pues comparta la próxima ley vasca alguno de esos, cuando menos, principios orientadores o aspiraciones de la ley, que yo creo que, bueno, pues para la reparación, lo decía antes, si tenemos reparación como un determinado reconocimiento en modo de prestación, va a llegar muy tarde y si no tarde, pues no llegará, desgraciadamente, pues puede ser que no llegue, pero sí hay otros derechos que pueden llegar. Por lo tanto, no me voy a extender, pero todo es memoria democrática. Y cuando hablamos de construir, como decía la alcaldesa al inicio, un mensaje de futuro, un espacio de futuro para construirlo, ambas son importantes y ambas tienen que ser tenidas en cuenta. Una no es mejor que otras, pero ambas importan cuando se trata de lo que vas, en el espacio en el que vas a convivir, porque cada uno somos fruto de esa memoria histórica y de esa memoria democrática, y no solo como habla Julen Gure el relato, el nuestro, y el nuestro de cada uno, que luego va por familias, pero yo creo que es muy importante también cada persona y el momento que le toca vivir en la sociedad vasca y el papel que le toca desempeñar, que en el momento actual no es el de hace 20 años. Con respecto a eso, digo, para mí es memoria democrática. ¿Estamos mejor que antes? Sí, pero todavía no estamos como debemos estar. Yo creo que la memoria es diferente a la historia, cada vez lo tengo más meridianamente claro. Cuando hablamos de memoria, creo que el punto de encuentro que tiene parte de la ley, o así lo he entendido yo, del próximo proyecto de ley de memoria histórica en el Congreso de los Diputados, es tener en el centro a las víctimas. No voy a hacer diferencias porque como no las he hecho, eso no voy a convertir, como los actos de reconocimiento, lo que debe ser un campo de encuentro en un campo de batalla, que es lo que normalmente hacemos los vascos con los actos de reconocimiento y con la memoria. Entonces, si decimos que son todas y hacemos todos cada vez más porque parezcan que son todas, no creo que el relato dependa de nosotros, depende un poco de ellas, si queremos encontrar un espacio común. Luego ya habrá otras funciones que en su día desarrollará la historia y que se vehiculizará a través, como decía Aitor, de diferentes iniciativas para que llegue a todas las personas que deben conocerla, ¿no? Pero yo creo que estamos bastante lejos todavía de escribir. A mí no, lo primero me gusta la memoria inclusiva, no sé si compartida, eso nos queda más, pero sí inclusiva, y eso creo que nos lo da la historia de las víctimas y de las que han sufrido vulneraciones de derechos humanos. No me da tiempo a entrar si hay que entrar en debate, se entrará. Creo que debe ser inclusiva y creo que está en construcción. No sé si todavía podemos dar una memoria respetuosa con todas las víctimas. Creo que estamos dando pasos para hacerlo, pero todavía creo que no. ¿Por qué está en construcción? Porque todavía tenemos discrepancias a la hora de dar cumplimiento a los derechos de reparación, justicia y verdad, discrepancias entre las personas que gestionan en las instituciones públicas esto, y porque creo que hay víctimas que no son visibilizadas o no han sido visibilizadas ni tratadas. Yo creo que la responsabilidad no solo del Gobierno vasco, porque no se la voy a dar a él, sino del Gobierno de España en cuanto a las víctimas, como decía yo, le voy a decir un caso de las víctimas de ETA, y creo que el asunto de las víctimas de persecución es un asunto no cerrado, indebidamente cerrado, mal cerrado, y que causará mucho daño a esta sociedad en el futuro. Porque no tener en cuenta y no haber hecho, no queremos que nos cuenten, que contar ya sabemos contar. Digo que el tratamiento adecuado de lo que sufrieron esas víctimas, si no se tiene en cuenta y los efectos que ha tenido a la hora de la sociedad sociopolítica que tenemos ahora y la que te vamos a tener en el futuro, pues no es una memoria completa. Entonces, pues yo no pierdo la esperanza porque sigo hablando de estos temas, tratando estos temas y preocupándome, pero creo que es incompleta. Por lo tanto, en construcción, me gusta decir, me gusta más que sea inclusiva y en construcción. Por lo tanto, el cómo, espérate a ver el cuánto y el qué. Te quiero decir, es muy importante, pero yo creo que precisamente es una de las cuestiones por las que se han fallado algunos intentos de uniformar. Llegado yo a este momento de mi vida política, no sé si la del PSOE, pero la de mía sí, yo creo que la memoria ni se norma, ni se legisla, ni se establece con unos corsés únicos. Porque en ese caso no podremos contribuir a que sea una memoria inclusiva para que todos intenten entrar y acabaremos de un carpetazo con una memoria que es incompleta. Yo he dicho un caso, aquí se van a decir 1000 casos, no vamos a empezar a detallar algunos ha dicho Julen que no son iguales, pero yo podemos hablar de los casos no esclarecidos de asesinatos de ETA, de los desaparecidos, que lo hemos tratado los cuatro que estamos en esta mesa en el Parlamento Vasco. Entonces, te quiero decir, hay cuestiones que trabajar todavía. Eso significa que no podamos hacer actuaciones como las que se prevén en este año para el Día de la Memoria, sí. Sobre el memorial, y ya para contestar y finalizar alguna de las preguntas, yo creo que las leyes están y se pueden reformar. El problema, si se trata de la convivencia futura del País Vasco, de la paz y convivencia futura, creo que nos servirá más como sociedad para hacernos mucho más dignos, más autocríticos y mejores, que trabajemos sobre el concepto de memoria inclusiva esta que se basa en las historias de las víctimas. Las leyes, ahí están los y las políticas para trabajar en sus parlamentos y cambiarlas. O por intentar cambiarlas, te quiero decir que ya sé que muchas veces no se puede, pero creo que aparte de la reparación, Julen, hay otros aspectos de que no digo que no sea el importante, hay que tratarlo también, pero hay otros como la verdad y la justicia. La justicia, por ejemplo, es una que no han tenido las víctimas del franquismo y ahora vamos a hacerle una medida en la futura ley, pero bueno, en fin, luego hablaremos si es de ello, si hay tiempo. Pero tomemos tiempo, porque la prisa es mala consejera en los asuntos de la memoria, y lo hemos visto con la memoria histórica. Hubo gente, personas, políticos, no políticos, la propia sociedad, que se empeñó en cerrarla de un portazo, con unas determinadas condiciones. No voy a entrar en un debate sobre el papel que tiene la transición, que seguro que será mucho. No voy a entrar, pero se cerró. Y aquí estamos. Vuelve a salir, es lo de Benedetti. O sea, en la memoria, el olvido está y te encuentras con toda la memoria. Entonces, creo que algo debemos de aprender. Es inclusiva, tengamos en cuenta que el factor que nos une son las víctimas. Otra cosa es de dónde venga el dolor o la vulneración de derechos humanos, pero las vulneraciones y lo que suponen las víctimas para ellas y para la sociedad pone un antes y un después, y la sociedad vasca no es la misma. No es la misma después de tener las víctimas que tiene. Está en construcción y creo que nunca debemos volver a intentar normarla, legislarla ni uniformizarla, porque le haremos mucho daño a las que yo creo que son los pilares de cualquier política de memoria, que son las víctimas. Por lo tanto, relatos únicos, lo he dicho, no creo, y menos en colectivo. Cada vez creo menos, lo que no quiere decir que cada vez podamos compartir más los relatos, los sentimientos de los otros, que yo creo que ahí sí hay un avance importante en la sociedad vasca. Y luego ya si quieres entramos con detalles en concreto. Las leyes, ahí las cambiarán. Pues, supongo que sí, todo llega, pero no, si no llega, que no llegue, porque para que llegue mal, como pasó con las víctimas del franquismo, pues quizá algo deberíamos de aprender. Gracias. Bai, eskerrik asko. En primer lugar, agradeceros sobre todo que hayáis mantenido el acto, porque yo, de hecho, pensaba que no se iba a hacer hace unos días y cuando confirmasteis que se hacía, sobre todo lo digo porque, bueno, creo que en este momento, bueno, los grupos políticos, seguro que están los cuatro de acuerdo conmigo, en este momento tenemos seguramente, por así decirlo, otras prioridades con la que está cayendo con esta pandemia, sobre todo en el ámbito, pues, de la salud y también en el ámbito, pues, del impacto que esto está teniendo en la vida de la gente. Pero, bueno, al menos a nosotros, a Elkarrekin Podemos Izquierda Unida, pues desde luego nos parece que el hecho de que en estos momentos haya esas prioridades no quiere decir que tengamos que aparcar o posponer cuestiones que son importantes, ¿no? Y desde luego para nosotros, la memoria histórica y los derechos humanos, que era el título de la mesa redonda, pues nos parece que es una cuestión fundamental que ninguna sociedad puede posponer en ningún momento, esté pasando lo que esté pasando. Y agradeceros que hayáis contado, desde luego, con nosotros para estar en esta mesa. Yo en este tiempo lo que me gustaría un poco hacer es pues un poco exponer la visión que tenemos nosotros de uno de los ámbitos de los que ya han hablado, que es el que ahora mismo nos está ocupando de manera un poco más potente, que es, pues, el que se ha venido a llamar memoria histórica, que yo estoy de acuerdo que la memoria no se puede fraccionar en periodos históricos, eso es cosa de los historiadores, cuestión metodológica y muchas veces más pedagógica que otra cosa. Y por eso me gusta hablar o nos gusta hablar de memoria democrática, que pensamos que es un concepto más amplio que el que se ha manejado hasta hace pocos años de memoria histórica. Pero sí que me voy a centrar, pues, en eso que llamamos o que hemos venido llamando memoria histórica, porque nos parece que este país, pues, tiene una carencia que es de base, o el actual modelo que tenemos, que es una carencia de base, que es que, pues, tras la dictadura, pues no hubo una, lo que se suele llamar la justicia transaccional, no hubo un cambio que hiciera que a todos los niveles, a los niveles de memoria, a los niveles de justicia y de reparación, se hiciera lo que además pues, los organismos internacionales o la ONU, por ejemplo, pues las indicaciones o acuerdos que se dan en el seno en ese ámbito, lo que un país tiene que hacer para tener unas bases democráticas cuando viene de una dictadura, ¿no? Y a nosotros ese es el eje sobre el que nos parece que tiene que pivotar la memoria democrática en estos momentos. Yo tampoco voy a entrar en el análisis de la transición, como decía Rafi, pero sí decir que, bueno, pues que es en ese momento pues donde realmente no pasa lo que tiene que pasar en ese sentido, y por eso yo creo que hoy estamos aquí hablando de memoria, ¿no? En ese momento hay una especie de pacto de silencio, y aquí voy a responder a una de las preguntas que planteabas, a la de qué creemos que han hecho mal nuestras organizaciones. No, lo dejamos para el final. Bueno, bueno, pues hubo un pacto, hay una especie de pacto de silencio, yo no quiero valorar, pero seguramente porque quienes en ese momento estaban al frente de los partidos entendieron que en aquel momento era necesario para transitar de la dictadura a la democracia, pero que pues ese pacto de silencio ha tenido estas consecuencias, ¿no? Que en este momento, pues, en España realmente no haya memoria, no haya verdad, no haya justicia y no haya reparación para las víctimas del golpe del 36 y de la dictadura. Lo que no quiere decir que no se hayan hecho cosas. Yo creo que eso también es importante distinguirlo. Cuando hablo de que no hay memoria, verdad, justicia y reparación, es en términos globales, porque realmente no ha habido el marco, y yo aquí sí creo que la memoria necesita un marco legal, no ha habido el marco que garantice esos pasos necesarios para que exista la memoria, la verdad, la justicia y la reparación, que deben ser además colectivas. Son derechos individuales, pero son también derechos colectivos de los que tenemos que dotarnos como sociedad. Pero, como digo, eso no quiere decir que no se hayan hecho cosas. Entonces, me voy a saltar algunas... Bueno, sí quiero mencionar que muchas de las cosas que se hicieron en los tiempos de, que yo voy a llamar un poco de amnesia, es decir, los años 80, los años 90, muchas de las cosas que se hicieron fundamentalmente por las asociaciones memorialistas, por asociaciones de víctimas, pero también por ayuntamientos, por muchas entidades locales, municipales, y poco a poco también se fue avanzando en ámbitos autonómicos, ¿no? Y sí que pues ahí hay un hito, que es digamos, un salto, que es la Ley de Memoria Histórica del año 2007, en cuanto a que es una ley de ámbito estatal, ¿no? Aunque pues nosotros siempre hemos pensado que esa ley no era el marco adecuado, porque no resolvía las cuestiones de memoria, de verdad, y sobre todo de justicia y reparación, ¿no? Y entonces, en este momento, y era sobre todo la idea fundamental que a mí me gustaría transmitir aprovechando estas jornadas, creo que en este momento estamos en un momento importante con el futuro debate de la Ley de Memoria Histórica en el Congreso, porque sí nos parece que el anteproyecto de ley que se ha presentado sí tiene los mimbres suficientes para que si luego se hace un buen trabajo, no solo parlamentario, no solo a través de los grupos políticos, sino este es el momento, además de las aportaciones de la sociedad civil, si se hace un buen trabajo, pensamos que esa ley, si se aprueba con un buen trabajo y con algunos cambios que nosotros consideramos necesarios respecto al anteproyecto que hay en estos momentos, sí puede ser la base para que este país pueda tener esa memoria, esa verdad, esa justicia que no ha existido nunca y esa reparación completa, ¿no? Y por eso le damos mucho valor al trámite que está ahora o que acaba de empezar, no sé exactamente, respecto de este anteproyecto de ley. Primero, porque pensamos que esta vez sí pivota sobre un hecho fundamental para esa ruptura, digamos, con la dictadura, ¿no? Que es el eje de la memoria es que en este país hubo un golpe de Estado contra un sistema democrático sobre el que podemos tener diferentes opiniones políticas, pero había un sistema no solo legítimo, sino democrático, contra el que hubo un golpe de Estado, y ese es el origen de todas las consecuciones de violaciones de derechos humanos, derechos fundamentales, derechos sociales, etcétera, que hubo en este país. Y, por lo tanto, ese eje que nosotros echábamos en falta en la Ley de Memoria del año 2007, esta vez sí que está. Sí es verdad que pensamos bueno, que se tiene que concretar un poco más en la exposición de motivos, etcétera, ¿no? Y luego incluye cosas que son muy importantes, porque es verdad que en el aspecto de la memoria y de la verdad, seguramente la anterior ley ya suponía un avance, pero donde fundamentalmente fallaba era en el ámbito de la justicia y de la reparación. Es verdad que sin memoria y sin verdad no va a haber nunca justicia y reparación. Eso es absolutamente imposible, ¿no? Pero no nos podemos quedar solo con la memoria y la verdad, ¿no? El problema no es solo de memoria histórica en sentido estricto, el problema no es solo del relato de lo que ha pasado en este país. Es que lo que ha pasado en este país ha tenido sus consecuencias respecto a víctimas particulares, respecto a víctimas colectivas, pero consecuencias respecto a la sociedad en la que vivimos, ¿no? Y al modelo político, al modelo de libertades o de derechos en el que vivimos, y por lo tanto la memoria la memoria democrática tiene que abordar todo eso. Entonces, en ese sentido, y que ya creo que se me acaba el tiempo, a mí sí que me gustaría destacar algunos elementos. Rafi no ha querido entrar en los estos, pero a mí sí me gustaría destacar algunos elementos que hasta ahora eran tabú y que son importantísimos, ¿no? Como es la reparación jurídica de las víctimas. Era un tema casi tabú. Nosotros lo llevamos al Parlamento Vasco hace unos años, como sabéis, y había dudas, no salió adelante porque algunos partidos manifestaban dudas sobre la viabilidad jurídica de hacer esto en el ámbito autonómico, pero era un tema tabú sobre el que no se había hecho. La nulidad de las sentencias del franquismo, que es una cuestión fundamental. Y en este caso, la existencia de una fiscalía de crímenes contra el franquismo que da pie a que se vaya a investigar, que es el primer paso para que pueda haber justicia. Sí es verdad que hay que concretar los pasos posteriores. Tras la investigación, pues la posibilidad de procesamientos, la posibilidad de realmente hacer justicia, ¿no? En su sentido. Y luego, sobre todo, y ya para terminar porque se me acaba el tiempo, sobre todo el avance creo que es en la asunción por parte del Estado de la responsabilidad que tiene. En cuanto a la verdad, en cuanto a garantizar la justicia, el tema de las exhumaciones, etcétera, donde pensamos que además se tiene que concretar la judicialización de las mismas, porque es una cuestión fundamental. Y yo, se me acaba el tiempo, entonces, por acabar sí que quería decir, bueno, algunas de las cosas que comparto, que se ha dicho, es verdad, todas las víctimas tienen que tener garantizados sus derechos, pero en el ámbito de la memoria democrática, además de las víctimas de manera individual y de manera colectiva, para mí es fundamental hablar de memoria democrática social, de la sociedad, ¿no? Esa es en nuestra opinión, esa es, digamos, la piedra angular de por qué falla y por qué hoy estamos pues hablando de estas cuestiones en pleno siglo XXI, ¿no? Besterik ez, eskerrik asko. Bai, bai. Agian Jose Luis Arrueri eman baino lehen hitza, alusio batzuk egon dira, hemendik bate besteari, igual zu Rafi esan diozu Juleni zerbait, edo norbait nahi du zerbait gehitu edo penatu, bestela Arrueri emango diogu hitza, eta orduan, mesedez. Por menos ya hemos discutido, ¿eh? Egun on denoi eta mila esker etortzeagatik. Hauek dira nire Aprobetxatu, nahi baduzue zerbait esan. Ez. Venga, egitan, ez duzu zerbait esan behar, bitartean, badirudi intsumisoa jarri. La perspectiva de género que se echaba en... Ah, que Egun on denoi eta mila esker etortzeagatik. Hauek dira nire hitzak. ETA, como todos sabemos, nació en los años de la dictadura franquista y al llegar la democracia en los años 60, en lugar de renunciar a la violencia, la propagó durante décadas. España ha permitido que un partido que vivió en connivencia con el terrorismo de ETA se presente a las elecciones y defienda la creación de un Estado independiente. Esta generosidad democrática no ha sido correspondida por los nacionalistas radicales vascos que, a pesar de las contrapartidas, eran muy modestas. Una era el arrepentimiento por el daño causado, segundo, la renuncia a la intimidación para avanzar en su agenda política y tercero, un perdón sincero y sostenido en el tiempo a las víctimas. La claridad con la que los dirigentes de Bildu expresan su deseo de crear un Estado propio o exigir beneficios penitenciarios a presos de ETA se diluye a una calculada ambigüedad a la hora del reconocimiento a víctimas de ETA. Basta con citar los 854 asesinatos, los 6.389 heridos y los 79 secuestros por la banda que se debilita en medio de un discurso que busca equiparar a las víctimas y verdugos. El método para reescribir la historia es viejo y empieza por la perversión del lenguaje. Bildu insiste en hablarnos de conflicto, Aquí no ha existido lucha armada ni conflicto. Había gente que mataba impunemente y gente que sufríamos esa amenaza constante, gente que estaba secuestrada, gente que se ha tenido del país y gente, como hemos dicho, que ha fallecido, etcétera, etcétera. Se instauró un clima del terror y se llegó a masar personas inocentes, entre las cuales hay que citar a 22 niños, se dice pronto, 22 niños. La manipulación del relato mantiene una parte de la sociedad vasca en una realidad paralela y victimista, cuando no un poco como anestesiada, que sirve para justificar su pasado más oscuro. Esta estrategia de desmemoria debe ser combatida si la aspiración es desterrar la violencia para siempre. Es terrible que ahora las nuevas generaciones, los menores de 25 años, no conozcan quién era una persona como Miguel Ángel Blanco, por citar uno de ellos. Hay todavía muchos crímenes sin esclarecer. De esos 854 que hemos citado, existen 307. La Audiencia Nacional parece que va a seguir investigando en 20. Aunque eso pudiera llevarse a la práctica, con la normativa del Código Penal, que habla de 20 años de prescripción, haría que la mayoría de todos estos quedaran impunes o por lo menos sin aplicar la justicia. Tenemos que conseguir, el verdadero objetivo de una sociedad democrática es un final de ETA sin impunidad, no al proyecto político de ETA, y menos un proyecto político que sea basado en las armas. Las víctimas de ETA fueron asesinadas, heridas, secuestradas, extorsionadas, no me canso de decirlo, vejadas con el objetivo de conseguir la instauración de un proyecto político de ETA. Tenemos que insistir en que hay que decir sí no rotundo a la justicia y un no mucho más rotundo a la impunidad. Tenemos que decir sí a la verdad, no a la falsificación de la historia. Lo primero que hay que exigir a la organización terrorista y a su brazo político Bildu es la condena del terror. Me voy a detener en esto unos segundos. Todavía Bildu no condena las acciones de ETA. Se esconde, en algunos casos parece que lo entiende, pero a la hora de la verdad de dar el paso adelante no lo hace. Este sábado hemos puesto, o han puesto en el ayuntamiento una placa conmemorativa de un asesinado y no han comparecido. Y por otra parte, seguimos viendo cómo se producen enaltecimientos a los terroristas que salen de las cárceles. Estas dos cuestiones son agravios terribles que ahondan en la fractura que tenemos con las víctimas. Eso es el principal problema que tenemos que resolver. La clave de la política penitenciaria a la que me estoy aludiendo ahora, pues ha cambiado radicalmente, porque ahora, en los tiempos del ministro Marlaska, pues se ha pasado a un traslado generalizado y a todo tipo de presos de ETA, porque se está incluyendo a muchos asesinos con delitos de sangre. La historia de ETA, como todos sabemos, no solo son los víctimas mortales, son también los heridos, que son más de 6.500, los 80 secuestros y los 10.000 extorsionados, y las personas, sobre todo del País Vasco, que han tenido que exiliarse, entre comillas, exiliarse en comunidades limítrofes o en Madrid. Con ETA hay cuerpos de víctimas que no han aparecido y crímenes sin esclarecer. La batalla del relato es algo casi imposible de conseguir con unas bases éticas. Y creo que en este momento es el centro, el núcleo gordiano de lo que está pasando. Si no conseguimos hacer un relato veraz, estaremos dando pasos de ciego, estaremos lamentablemente pasos de ciego. Y desde luego tenemos, y voy terminando, conseguir que no triunfe, como está triunfando, en mi opinión, la estrategia del olvido. Lo primero son las víctimas. Una y otra vez lo digo claramente, los primeros son las víctimas. No tenemos que caer en agravios y tenemos que tenerlas siempre presentes. Mila esker entzuteagatik. Vale. Jarraituko dugu neska honi eta bea badaki noa joan behar garen. Bale? Ah, placer. Honi erantzun beharko diogu. Oso, bai, sentitu naizela interpelatua, eh? Bai, baina nahi duzu eztabaida handi bat sartu? Edo hobe da Ze, positiboan. Ke, bai, giro honetan, baina ez. Esango nukeena zan, eskerrak ez dala etorri, porque eske bestela hemen dagoen giro eta doinu ona, ba, lehertzen du, ez? Oro har, eskerrak gaur inora ez dala agertuko, porque Ba. posizio honetan gaude, eta egia da horrek ere eragina egiten die hontan, eta Errebentatzen. Normalean, Carmelo gogoraren alkaldea aurten, ez da hori ere. Es una cosa. Kenduko ditugu, maskarillas. Aizu, etxe ez dagoena? Bai, a ber, Bezalaxe grabatzen dute. Bai. Bai, ez dira, zeak, zeak, botatzen horrela zekin. Nahiko ondo ze Bai. Eta hau estreminetik botatzen dira kanpo ala ez? Bai, hoi den. Airea, ez da? Hoi den. Batiz bat, behintzat hor grabatzen ari hori batiz bat. Ba, nahi duna, edo bilkurakin dago, bai, beti ikusteko. Ja. Ba, 14, ba, oraintxe 8 Airitu. Bai, 10 lagun ikusten dut, eta Aitu, ondo. Eta gitarra grabatuko dut, eta Bai, errexarek, Bai, egia esan ez ez, dana ez dela jakin, da, lehenutik probauta egon behar, beti fallo tekniko eta ez edukitzeko, baina ez da. Hogeita zazpientzako zegena, mankomunidadeko plaza gaineko elkarteko hau. Zeana, zaintza lana eta, bai. Bai, Bai, eta zuek duzu. Ba, ez dakiat, zeinek Bai, presupuesto ere baldin baduzue, bai. Agian egiten, bai, pixka zain ezkero. Ez dakiat, porque xantxite hauek ditu, eta ez dakiat, galdikoza baten bat badago orain igual, edukiko ja baten bat, ez dakiat. Ba, ez da xeder, egiten daukazu du soziala baldin badago, presupuesto gutxikin ere. Bai, zenbat bezala kostatzen ez dakit. Bestela orduko 30 euro izatea normalean. Ba, bai, eragile soziala merkeo uste izatea da pixka. Bai, Udaletxe parte dau, udaletxe parte hartzen dira lan. Bai, ez hitz egin behar, Bai, udaletxe parte udaletxe edo Bai, ez da, lasai kasu, presupuesto gutxi baldin baduzu ere. Baina- Potente xamarra aipatu zuela, ez? Hanko Bai, Ja. batek eta gero ez dakit, Ez dala ez da azpetik osea, Euskal Herria. Bai, bai. Puntu idatzi ez da, ez da, ez da. Jubilau berria toki askotan Bilbo azken. Bai, azkekin erabaki ginen ez iritsi, arriskutsu ere, eta Ja, bai, beti da. Eta Zer gertatuta ere beti da. Bai, jende nahiko zaharra utzi zen, eta hain denek zahartu ginen, eh? Pues sí, o sea, este es, vamos. Y luego, Kaiko, le costado mucho por eso, por el mensaje, ¿eh? Porque claro, luego la Idoia iba por otro lado y le preguntan por eso en Radio Nacional. Y Goiz A mí, ¿por qué no me preguntáis nada? Si yo digo, es que yo me lo ponéis problema, no. Goizi debate va por ahí, pues imagínate, Pero claro. Yo tenía ganas, ¿eh? No he visto esto, me puse Ah, yo he hablado con Eneko. He hablado con Eneko y digo, como me pregunten, voy a deciros como Eneko, es decir, luego. Me está diciendo, me da pena, le veo al chico este, a Santos. Jo, ah, no, a Iván. A Iván. A Iván. Claro, apretando como loco. Menos mal que tengo Nahi genuen, bigarrengo zati honetan, ea ber, elementu propositiboak dauden, aurrera begira, edo ze falta dan, esan dugu, ze hau eta hau eta hau falta da, edo oraindik ez da egin, bueno, zer egin daike, nola egin daike, norekin nahi dugu aurrera atera, osea, bueno, bakoitza ikusiko du nondik, baina dauden hutsuneak eta akatsak eta abar, nola bete eta nola aurreratu, ez? Aurrera begira modu positiboan, bai. Egin ditudan bi galdera horiek bukaeran egingo dugu, eh? Hau libre, bai? Bai, beno, nik pixkat errepikatu egin naiteke, zer inpresio daukat esan dudala hori lehendabiziko interbentzioan, ez? Hiru lan ildo aipatu ditut, ikerketei dagokiena eta horrekin jarraitzea, Xabi da, hau, mutil hau orain ez dago. Honekin egon naiz horri buruz hitz egiten, une honetan dagoen zer bat ez, bere egunean, gainera uste dut Rafi zela batzar nagusietako buru, egin zen Arantzadirekin horrelako lan bat, udaletxeetan, Gipuzkoako udaletxeetan, zeintzuk izan ziren, gerra garaian, Francok hartu aurretiko korporazioak eta hurrengo korporazioak eta abar, hori, adibide gisa, ez? Baina, bueno, beste asko egiteko, ze azkenean ikerketa horietan, nolabait, zera egingo dugu, ez? Egian ere, aurreratu genezake. Baita ere aipatu ditut egin diren erregistroak, eta bigarren puntu bezala aipatu dut hezkuntzarekin lotutakoak. Orain arte egin direnen balorazioan sartu gabe, baina ideia orokor bezala, ideia nagusi bezala, garrantzitsua dela nolabait, hurrengo belaunaldiei helaraztea zer gertatu den. Eta hor, beno, ez dakit, uste dut hainbat gauza aipatu dituztela baita ere mahaikideak ere, baina ez errelatoaren bataila batean erortzeagatik, baizik eta errelato guzti horiek batuta gelditu daitezen, baita egin daitekeen kontraste ekitaldietarako ere, hurrengoko belaunaldi batean. Adibidez, Arruek Arruek aipatu du Alderdi Popularrari hainbat aldiz entzun diodana azken aldi hontan, ez? Miguel Ángel Blanco, ez dakit gazteen, ez dakit zenbatek, ez dakiela zein nor zen, ez da? Beno, nik laburrean niri gertatuko anekdota bat, baina uste dut orokortu daitekeela kontatuko dizuet. Duela, ontxe 16 urte egin behar ditu, duela 2 urte, iloba bat etorri zitzaidan eskolan, tratatzen ari ziren, gaia, ez? Eta esan zidana izan zen, osaba, zu politikan da horrelako kontuetan zaudenez, zuk ondo esango didazu, zer izan zen eta? Nahi dut esan, esan nahi dudana da, ez ezagutza hori Miguel Ángel Blancori buruz eman daiteke, nik ez dut hori eztabaidatuko, baina eske uste dut arazoaren erpin guztien inguruan. Gertatu zait baita ere atzeragoko gauzen inguruan, bai gerrarekin lotutakoak edo gerra ostearekin, ez? Orduan, niri iruditzen zait hori importantea dela, ez? Eta gainera esango dizuet ze impresio gelditu zitzaidan, ez? Erantzun nionean, eta izan zen, 14 bat, une hartan 14 bat urte zeuzkan neskatoak, ez? Eta gelditu zitzaidan impresioa izan zen, ez dakit, denoi gertatuko zitzaigun, ez da? Aitona kontatzen gerra garaiko ez dakit ze istorio eta abar eta lokotzarekin ez dakit norainokoak eta abar, ez? Nire impresioa izan zen berak historia edo memoria edo dena delakoa kontatzen zuela internet dagoenetik eta ez dagoenetik TikTok eta Instagram eta zera, ez? Eta orduan, ikusten zuen zerbait, urrutiko edo berarekin bai bazijoan, baina bai inguruarekin zijoan eta egia esateko arduratu egin ninduen. Eta iruditzen zait, helarazpen hori egin beharko genukeela. Ez, errelato bakar bat bezala, ze hori nire uste apalean ez da posible, baina nik uste errelatoak, eta lehen esan dut, sailburu ordeak atzo aipatu zuela, liburu bat balitz bezala, ez da? Bakoitzak, non bakoitzak bere errelatoa kontatzen duen, errelato bakoitza atal bat den, eta hor dauden ezagutza orokorrerako. Eta oro har, hirugarren lan ildoa baita ere dibulgazioa aipatu dut. Eta hor, baita dibulgazioan ere, ditxosozko errelatoaren borroka hori, hor ere badago, baina nik uste dibulgazioa ere izan daitekeela, dibulgazio anitz bat izan daitekeela egokia, pixkat, gauza hauei aurre egiteko. Legea ere aipatu dut, legea eskuartean orain aurreproiektu mailan dago, eta laster, espero lege proiektu izan dadila, legebiltzarrean hori tratatzeko, aipatu dut horrek, azkenean gauzei korpus juridikoa ematea, ez da teknikokeri bat soilik, eta lege bat izateak beti, instituzioak eta hiritarrak eta denok, derrigortzen gaitu, eta aipatu dut nola biktima eta biktima guztien, biktima eta biktima guztien ondoan giza eskubideak eta giza duintasuna, zera dela, ez? Ardatz dela. Eta gainontzean egin dizkiguzun, ez, gero, bale, orduan nik nire aldetik ez daukat asko gehiago esateko. Bai, eskerrik asko. Nik, abiatu nahi dut lehen, marko legala aipatu dudalako, eta ados egon naiteke Rafirekin esaten duenean memoria, ez dala arautzen, ez? Zerbait, egia da, oso subjetibo, oso berezkoa daukaguna dalako, baina, bai pentsatzen dut legeak lagundu dezakela, eta gainera badaukagu ja esparru legal bat, eta esparru legal hori nik lehen, nolabait, asimetriko edo imperfektua deitzen nuena, nik pentsatzen dut garatu behar dala. Zer egin behar da? Esan bezala, memoria historikoarekin, nik uste dut lege bat ez edukitzea anormalia bat dala, ez dala bat ere normala. Hemen daukagun memoria historikorako grinarekin, egin ditugun gauza piloarekin. Gerra, frankismoaren kontrako gerran, faxismoaren kontrako gerran, diktaduran, hemen askatasun, justizia nazional eta sozialaren balioak altxatu zutenekin bat, horren beste adierazpenak egin ditugula, nik pentsatzen dut, hori heldu dala momentua arau baten bitartez, imperatibo, nolabait, imperatibo bilakatzeko. Eta hori da, orain etorriko da lege bat, eduki ditugu eztabaida batzuk legebiltzarrean, guk eraman genuen lege zirriborro bat, oso ambiziosoa zana, orain ikusi beharko dugu noraino heltzen garen, baina nik uste dut hori egin behar dela. Beste lege bat ere aipatu duguna, gaizki deitutako abusu polizialen legea. Nei amorru asko ematen dit izendapen hau, porque abusu bat niretzat izango zen orain Sabinok esatea ez daukadala hitzik, ez zaiolako gustatzen, esaten ari naizena, hori izango zen abusu bat, baina estatuko indarren partetik herri honetan gertatu dana, giza eskubide larri, urraketa horiek, nik uste dut beste entitate bat daukatela. Eta lege hau orain garatuko da praktikan, hasi dira estatuaren biktimak eskaerak egiten aintzat hartuak izateko, errekonozituak eta erreparatuak izateko, eta nik espektatibak badauzkat, lege honen arabera, izendapen edo aitortza asko emango direla. Ikusten ari gara biktima batzuk, estatuaren biktima batzuk, zailtasunak dauzkatela lege honen errekonozimendu eta erreparaziora heltzeko. Eta zergatik? Deskonfiantzagatik. Eta batzuk, pentsatzen dute, horrelako prozesuek, batzuk egiten dutela, eta auskalo nondik datozen, eta deskonfiantzarekin topatzen ari gara. Biktima asko ez dute euren eskubideak exijituko deskonfiantzagatik. Biktima asko egin zuten Paco Etxeberriaren txostenaren den parte izateko testigantza eman, eta orain ikusten ari gara, testigantza horren gainean errekonozimendua eta erreparazioa eman behar zaienean, salto hori edo pauso hori emateko zailtasunak dauzkatela. Eta berriro ere, deskonfiantza dagoelako da. Orduan, beste gauza bat egin behar duguna, nik pentsatzen dut, konfiantza eman, eta biktima hauek agian, lehen kontatzen nuen moduan, ez, horren behartuta, horren, bai, behartuta sentitu direla borrokatzera, orain eskaintzen zaienean bide bat, deskonfiantzaz, mesfidantzaz hartzen dutela. Komentatu dut, egia ezartzeko ekimen asko egiten ari direla, herrietatik, bi aipamen horren inguruan egin behar danaz eta nola. Pentsatzen dut, egiatik justiziara salto handi bat daukagula. Eta lehen komentatu da, eta ados nago, asko hitz egiten da, esklarezimentuaz, eta bai pentsatzen dut esklарezimendua, pentsatzen bada orain arte, entzutegi nazionalak egingo duela esklarizimendua nolabait, zigor bat aplikatzeko, hori bidea ez dala. Horrek bideak ez du, nolabait, bizikidetzan eta bakean, laguntza emango. Egi osoa ezarri behar da, eta horretarako beste bide batzuk, nolabait zigortzaileak edo punitiboak ez direnak, esploratu behar dira. Bide horretatik ezer gutxi. Eta adibide bat emango dut gainera, bi biktimen artean honek nola sortarazten duen nolabait baita, mailaketa edo desekilibrio bat. Frankismoaren biktimek eskatzen dutenean, Martin Villa, adibide bat emateagatik, nolabait justiziaren aurrean kontuak eman ditzan, ez dut uste inork eskatzen duenik Martin Villa gartzelaratzea, eta Martin Villak egin zituen, giza eskubideen urraketa horiengatik, ordaindu dezala ikuspegi punitibo edo ikuspegi, nolabait, penitentziario batetik, ez? Inok ez dut uste planteamendu horretan egiten ari dala. Eta nik uste dut hori adibide bat izan daitekela, biktimek egia ezagutzeko duten ikuspegi hori betetzeko, nolabait, garatu daitekena. Nik uste dut berriro ere, alde batekoa edo bestekoa, gartzelarekin, lotzen bada, egiaren edo justiziaren ematea, nik uste dut bide antzu batetik eta mina sortaraziko duen min batekin, bide batetik abiatuko garela. Eta azkenengo elementoa jarri nahi nuena, porque asko hitz egin dugu ere errelatoaz, nik uste dut, politikarioi ere ondo etortzen zaigula batzutan asko hitz egiteaz gain, batzutan asko entzutea ere. Eta balio hon ipini nahi dut, ponentzian, parte hartu genuenean, ponentziak, pues igual batzutan ere entzun duzue frakaso moduan, agertu dala, eta nik balioan ipini nahi dut ponentzian, eduki genuen, entzuketa fase horren balioa. Ze era guztietako biktimak, era guztietako, teknikoak, memoriarekin lan egiten dutenak, bizikidetzarekin lan egiten dutenak, etorri ziren. Eta niretzat importanteena zen, gero testu batean guzti hori, nolabait idatzi edo era batera edo bestera formulatzea, baizik eta han interpelatzen gintuzten biktimen aurrean interpelatzen ziguten hori guk jasotzea. Eta konbentzituta nago han egon ginen guztiok, gauza oso gogorrak entzun genituela, gustora entzun ez genituela, interpelatzen zigutelako, exijitzen zigutelako, eta nik pentsatzen dut horrelako ariketa gehiago eginda, seguramente, abiatuko gara, hobeto, bizikidetza eta bakearen bidetik. Ez horren beste guk hitz eginda eta ez horren beste gu, korse baten barruan gauza batzuk era bakar batean, formulatua, terminologia murriztaile batetik, baizik eta espero dut entzuteko ariketa gehiago egin ditzagun instituzioetatik eta, biktimak edo zerbait esan behar diguten pertsona guztiak jasota. Eskerrik asko. Sí, voy a intentar hacer brevemente como en la anterior ocasión. Con respecto a la memoria histórica, vuelvo a repetir a lo mejor con más precisión. Comparto gran parte de lo que dice Jon, que esta vez la memoria no se quede en el intento. Quiero decir que partimos con un mucho recorrido ya de paso del tiempo que va a impedir que determinados derechos de las víctimas del franquismo y la dictadura no se puedan ver cubiertos. Entonces esperemos que lo que está previsto y que tiene que ver mucho con la ilegitimidad de los tribunales y la consecuente nulidad de las sentencias, que era una de las grandes batallas que había en torno a la memoria histórica, pero también el poner a las víctimas en el centro y que haya una responsabilidad del Estado español con respecto a la garantía de que esas víctimas sean reparadas. Hablamos sobre todo de la localización, exhumación y que vuelvan con sus familias o a sus lugares de origen esas víctimas. Yo relaciono mucho la responsabilidad del Estado y luego dentro del Estado cada uno luego podemos empezar con las diferentes competencias en todos los conflictos violentos. Lo digo ahí, creo que nunca se había dicho que es una responsabilidad del Estado que asuma hacer la planificación y pagar la devolución a sus seres queridos y a sus hogares de las personas asesinadas durante la Guerra Civil y la posterior dictadura. Y creo que ahora hay otras, voy a dividir en cuanto a la memoria reciente, algunas que son responsabilidad del Estado y otras que son compartidas con los distintos gobiernos y otras que son más un ámbito de construcción social y nacional de cada comunidad, ¿no? Yo creo que es responsabilidad del Estado acabar con la excepcionalidad de la política penitenciaria con la ayuda de los consensos que hay en la política vasca en torno a esta cuestión. Hablamos de acabar con la política de alejamiento y de otra serie de medidas que vendrán en su día a debatirse en torno a acabar con la excepcionalidad también en cuanto a beneficios penitenciarios y tercer grado, que es un debate que se hará, pero yo creo que, insisto, lo he dicho, me han oído algunos de los presentes en más de una ocasión y lo veo así. Entonces, cuando creo que ahora se está empezando a asumir y se nos permitirá recorrer una de las cuestiones que nos quedan pendientes. Pero lo he dicho antes, también tiene otras responsabilidades el Estado español con las víctimas, no solo las víctimas de los abusos policiales y de las torturas y de otros grupos terroristas que no fueran ETA, sino también con las víctimas de ETA. Yo soy muy crítica con cómo se ha establecido la narrativa en torno a las víctimas de ETA del Estado español. Puede entenderse que hay una sobreprotección y, sobre todo, si analizas jurídicamente la reparación que existe para esas víctimas, puede deducirse que hay una sobreprotección, sobre todo económica y de asistencia. Yo creo que, sin embargo, esa sobreprotección o que se vende no ha sido así. Y así no la sienten las víctimas y vuelvo a decir que esto acabará explotando y muchas veces nos creemos que acabará siendo solo responsabilidad de los y las vascas y nos va a explotar solo a nosotros, que también, como a todas las sociedades que estuvimos en eso, sino también a la sociedad española. Todos no se fueron de Euskadi, que decía el señor Arrue, los que se fueron, muchísimos se quedaron. Y otros muchos volvieron a España, pero han sido olvidados durante tanto y tanto tiempo. Recuerdo ahora el homenaje que hizo Yula Mendoza a Cedillo, que tuvo oportunidad de verlo el otro día también en persona. Entonces, yo creo que hay una responsabilidad en cuanto a la visibilidad de todas las víctimas y que, desgraciadamente, las más graves es difícil de asumir, las personas no vuelven y nuestra vida es distinta cuando te han privado de una persona, pero hay muchos dolores en torno a la persecución de ETA que no han sido contados, y, bueno, contados sí, eso nos cuentan, no han sido contados o visibilizados. Y eso creo que es otra responsabilidad. Y de cara a la memoria, yo igualmente comparto, para mí no fue un fracaso la ponencia de memoria, bueno, fue un fracaso en torno a que no se consiguió un acuerdo, pero suscribo plenamente las palabras de Julen en torno a la interpelación que las víctimas hicieron a las distintas personas que estábamos representando a todos los partidos. Nos interpelaron a todos y a todas, no hubo nadie que se librara de la exigencia de autocrítica que pidieron y creo que es una buena manera de seguir caminando a futuro. Vuelvo al escenario que decía la alcaldesa en el futuro. Bueno, nos queda mucho que trabajar, ¿no? Porque estamos al día de la memoria y los silencios, que ya creo que no son cómplices, pues son responsables, ¿no? Y quizá tenemos que trabajar más por quitar esos silencios, porque hay algunas cuestiones que compartimos. Otra cosa es que la prioridad política te lleva y no te dedicas a esto, pero si hemos conseguido desarmar el lenguaje muchos, podemos construir otro discurso también en torno a esta materia. Creo que es posible, pero bueno, digo lo de desarmar el lenguaje porque me ha resultado, y con esto acabo, muy duro lo de José Luis Arrue. No me importa lo que diga del Gobierno de España y nada, es lo de menos. Me da profundamente una sensación de pérdida y de pena por todas las personas que yo conocía, otras no a todas, que sufrieron la persecución de ETA y algunos fueron asesinados o agredidos y no les veo en su relato y me da una profunda pena que acaben de una manera u otra siendo un poco perdidas en la memoria. Yo creo que a los partidos políticos, no sé si a todos, pues ya no lo interpelo a todo el mundo, pero hay que exigirle un determinado respeto a las víctimas, a todas, ¿no? Entonces, pues, estar ahí te interpelan. Ojo, y en un discurso que no hables de ellas, para mí, ya sé que soy una exagerada, me resulta tremendamente doloroso. Hablar de combate y de batalla y no haber hecho un homenaje a las personas que estuvieron aquí y que perdimos Me parece, francamente, insisto, doloroso, ¿eh? No, tampoco voy a dar lecciones a nadie porque yo obviamente no lo soy en el PSE, voy a ser en el PP, pero me parece muy, muy duro, me parece muy duro. Me parece muy duro. No aceptar lo que ha ocurrido hace que no reconozcas a las personas que han sufrido. Y ETA no está, hace mucho tiempo. Yo, un poco, digamos, mirando a futuro, bueno, yo creo que hay todavía mucho por hacer en los dos ámbitos, que al final, queramos o no queramos, pues estamos hablando también de dos ámbitos que yo creo que algunas cosas pues sí que se tienen que diferenciar, y no tanto por cuestiones cronológicas, sino pues por cuestiones de, pues seguramente de origen de lo que, en lo que luego derivaron ambas situaciones, que tienen suficientes elementos en común, pero que yo creo que de alguna manera al final, queramos o no, pues nos vemos abocados a diferenciar, ¿no? Pero sí que creo que ambas tienen dos cosas en común de cara a futuro. Yo diría que desde luego, creo que es algo, no sé quién lo ha dicho, no sé si lo has dicho tú, Rafi, creo que con respecto a la violencia, vamos a llamar más reciente, lo que tenemos que intentar evitar es los errores que se cometieron, y le voy a poner momento histórico, digamos, en el momento de la transición con la memoria histórica, con la memoria del golpe del 36 y de la dictadura. Y creo que ahora es el momento, porque si no, dentro de 20 años tal vez pues estemos diciendo lo mismo que ahora decimos respecto a la memoria histórica, ¿no? Pero también, pues, bueno, tenemos que admitir que no es una cuestión sencilla, que precisamente el hecho de que sea reciente, un tema como este, además tan sensible, donde estamos hablando de violencia, donde estamos hablando de que ha habido víctimas, donde estamos hablando de que ha habido dolor, muerte, etcétera, pues es realmente un tema complicado a nivel político. Y ahí, bueno, yo creo que sí es importante también los marcos jurídicos, creo que es importante también avanzar en marcos jurídicos. Yo creo que hay una cosa que es fundamental, que es garantizar los derechos de las víctimas, los derechos de todas las víctimas. Seguramente ahí vamos a seguir discutiendo mucho cómo se tiene que hacer eso, pero creo que el objetivo, ese objetivo sí debería ser compartido por todas las fuerzas políticas, porque yo creo que sí es un objetivo que seguramente la sociedad de manera absolutamente mayoritaria comparte. Todas las víctimas son sujeto de derecho. Yo sí creo que ahí también, con el tema del relato, sí creo que es necesario que haya unas mimbres, unos mínimos comunes de relato, sobre todo si se sustenta en la base de hechos objetivos, contrastables, etcétera, que luego ya sabemos que a partir de ahí, tanto contextualizaciones como interpretaciones, pues pueden ser muy diferentes, pero sí creo que es importante llegar a unos mínimos consensos de relato también de cara al futuro, sobre todo para una cosa que creo que es muy importante, que es la transmisión a las futuras generaciones de lo que sucedió, ¿no? Y este es otro elemento que efectivamente es muy complicado, pero creo que sí es importante que haya unos mínimos mimbres. En cuanto también de cara a la, por así llamarlo, memoria histórica, creo que es fundamental resolver ahora porque no hemos podido antes, y aquí ya sí que creo que no se puede esperar más, establecer los marcos jurídicos para garantizar que de verdad en España haya verdad, memoria, justicia y reparación. Las garantías de los derechos de las víctimas en este ámbito van absolutamente relacionadas con garantizar la memoria y la verdad, pero también con garantizar la justicia, que es la gran falta que ha habido en este país, porque si no, toda reparación que hagamos será una reparación exclusivamente moral, que está muy bien, que es en lo que han trabajado también mucho desde asociaciones, ayuntamientos y otros ámbitos institucionales más adelante, autonomías, incluso a nivel del Estado también con más carencias, pero será siempre moral y eso pues, no es suficiente. Y luego, ese marco jurídico también es muy importante a futuro que tenga primero un desarrollo normativo, que la ley que hemos tenido hasta ahora, o bueno, que tenemos ahora de 2007, no tuvo un desarrollo normativo adecuado, y también una cosa que a veces pues, nos puede parecer peregrina cuando estamos en un debate de este tipo, pero que es fundamental, que es la dotación económica, los presupuestos que garanticen que ese tipo de leyes son efectivas, porque también uno de los problemas que tuvo la ley de memoria histórica de 2007, con todas las críticas que tú sabes, Rafi, que nosotros le hicimos, pero el problema fundamental luego fue que, sobre todo cuando llegó el Partido Popular, pues 0 euros, y por lo tanto era una ley además muerta. Y luego, también con el tema de la justicia, porque además del marco jurídico, este país también tiene un problema de justicia que afecta de manera muy directa a la memoria democrática, porque las interpretaciones también que han hecho los tribunales de las leyes existentes, la no toma en consideración del derecho internacional en relación a la memoria histórica, es lo que han supuesto también un lastre en las garantías de memoria democrática. Y ahí está, pues hay un debate muy importante sobre una reivindicación que tiene el movimiento memorialista sobre la derogación de la ley de amnistía, que desde luego nosotros, o al menos yo pertenezco al Partido Comunista, y que siempre aquí pues tenemos una posición que es un poco crítica, en el sentido que la ley de amnistía también en su día, bueno, en una reivindicación que surgió también del propio Partido Comunista, porque amnistiaba a las víctimas de la dictadura. El derecho internacional no permite amnistiar los crímenes de guerra, los delitos de lesa humanidad. Entonces, la interpretación también que se ha hecho por parte de una judicatura heredera también de la dictadura, en el que no se ha tenido en cuenta eso, con una interpretación en la que tú tienes en cuenta el derecho internacional al que está obligado el derecho español como firmante de tratados internacionales, etcétera, no permitiría la impunidad que hay en torno a los crímenes cometidos por la dictadura. Pero bueno, ese debate está ahí. Pensamos también que la derogación de esa ley de amnistía o va acompañada de otra serie de elementos jurídicos que eviten que eso suponga que estás acabando también con la amnistía de las víctimas de la dictadura, o que la reduzcas a eliminar los elementos de la ley de amnistía que efectivamente amnistían a quienes han cometido crímenes, delitos en nombre del régimen franquista. Bueno, eso es un debate interesante, pero sobre todo lo que quería poner en valor es que también hay que hacer trabajo en el ámbito de la justicia, además de en el ámbito de la legislación. Y bueno, para acabar yo me quedo con no repetir con la violencia reciente los errores que hemos cometido con la memoria histórica, y que en ambos casos pues todavía queda mucho trabajo por hacer. Mila esker. Bueno, zuei jendeari hitza eman baino lehen, gelditzen zain neri hasieran komentatu ditudan bi galdera horien nahi nizuela egin. Eta bada, eta nahi baduzu orduan berdinean egingo dugu, Aitor, a ber, zer iruditzen zaizue. Labur eta flashak bezala. A ber, entzun duzue dena, bakoitza zer esan duen, eta zer gustatu zaizue gehien. Baina orduan zu esan behar duzu zure kide, Juleni buruz, Rafiri buruz eta Joni buruz, bai? Gustatu edo bai, orain esandakoa edo bere alderdiak egiten ari direna, honi buruz. Politika honi buruz. Bai, labur. Julenen inguruan, bueno, ba, hasierako hitzartzea ez dut hainbeste gustuko izan, baina bukaera aldera esan ditu hiru gauza, eta gelditu zait, gazi-gozoa baino gehiago gozoa gazia baino, ez? Bat da, esan du, egian, ez dakit literala den, baina esan du, egian inbertitzea oso garrantzitsua dela. Eta erabat ados nago. Bigarrena esan du, aipatu du errelatoaren borroka zoroa, eta hor ere, iruditzen zait, hala dela. Eta hirugarrena, eta hau ere asko gustatu zait, esan du, askotan ez da zer kontatzen dugun, baizik eta nola. Eta nik uste gerora Arrue jaunaren hitzartzearekin be izan dugula pixka bat horren adibidea, ez? Zer egiten duen, nik uste dut, Bilduk eta Ezker Abertzaleak, bueno, papeleta handia daukatela eta sarritan zaila. Eta inoiz, Julenen hitzartzeak ikusi ditut, legebiltzarrean, eta iruditu zait bere hitzartzea gero, alderdiak egiten zuenaren edo, beste maila batzuk egiten zuenaren aurretik zihoa zela, ez? Eta ulertzen dut, zaila dela, eh? Ulertzen dut bere papera eta euren papera ez dela erreza, baina, bai iruditzen zait, inoiz entzun diot Juleni, hitzartzeren bat edo beste legebiltzarrean non iruditu zaidan bere alderdiaren aurretik, doala. Rafiri buruz, bueno, Rafik dauka gauza bat niri asko gustatzen zaidana. Baita berarekin ados ez nagoenean ere. Eta da, bati iristen da horrelako hitzaldietara, eta gutxi gora behera badaki besteak zer esan behar duen. Ez? Ze diskurtsoak askotan izaten dira, ez dakit, hermetikoak, baina bai, itxi samarrak. Eta Rafik dauka, pixkat diskurtso ofizialetik ateratzen dela eta hitz egiten du oso bere kabuz, sarritan, ez? Eta orduan, niri horrelakoak gustatzen zait, zergatik pentsarazi egiten didate. Eta bota ditu pare bat gustatu zaizkidanak. Bat esan du, cada vez tengo más claro que una cosa es historia y otra memoria. Bueno, no sé hasta qué punto estoy de acuerdo o no de acuerdo con esta afirmación, pero es una afirmación a la que yo, bueno, ya le quiero dedicarle una pensada, por lo menos. Y la segunda cosa que he dicho es, la memoria no se legisla, se norma o con no sé qué únicos, con, no entiendo mi letra, con discursos únicos o con documentos, con corsés únicos. Y estoy de acuerdo. Ahora bien, si eso se refiere a la famosa batalla del relato, yo diría una cosa, y sigo con el ejemplo del libro. Creo que no pudiendo llegar a un relato único y la manera que tenemos de aproximarnos a esa objetividad, aproximarnos al menos, sería la suma de subjetividades. Y el entender con empatía y con, en fin, tratar de verlo no siempre con las gafas de uno. Jon, hay, sobre todo, yo destacaría una frase que es que sin memoria y verdad no hay justicia y reparación. Y es cierto, porque muchas veces hablamos de ello como todo junto y tal. No, no, pero es que esto también tiene un orden. Un orden. Y el orden que ha mencionado de sin memoria y verdad no hay justicia y reparación, me parece inadecuado. Azkena da, ze uste dudan nire alderdia gaizki egiten duela? Hori da. Bueno, ez dakit. Autokritika ez da ekintza errezena izaten, baina nik esango nuke batzuetan, eta ez da, behar bada ze bakarra, eta gai honetan ere ez da alderdi bakarra, baina batzuetan erritmoa geldoegia izan daiteke. Ez? Hain seguru zapaldu nahi izaten dugu sarritan, pausoa ematea, kosta egiten dela batzuetan. Mila esker. Bale, nik Aitorri, benetan eskertzen diodana da, gaur ipini digun doinua, ez? Ze, ematen du Lehenengoak hitz egiten duena eta depende ze doinua ipinten duen, gainontzeko guztiak etortzen gara eta doinu horretan abesten dugu, ez? Eta gaur ipini du doinu oso empatiko, hitza ere behin baino gehiagotan ere aipatu du, eta ebitatu du, pues igual askotan ere, pues, ze espektakuloa ematen dugun bata besteari, pues hori, ez, gaizki esaka edo, porque badaukagu, eta ariketa hortan ere onak izaten gara, baina horixe, nik pentsatzen dut, beste ariketa bat eskatzen zitzaigula gaur, hemendik Azpeititik, eta berak jarri duen doinu horrekin lortu dugu, eta mamitsua dan esan duen gauza bat, liburuaren ideia horrekin jarraituz, ez, eta berriro ere empatia hitza goraipatuz, arazoak bere osotasunean aitortu egin behar dala, ez? Pues batzutan ere, pues, igual tendentzia daukagu, pues, gauza batzuk ahaztera edo, nolabait, hola, ez? Osotasun hori aintzat ez hartzera. Rafiren, bueno, aipamen bat egitearren distingue la memoria inclusiva, ¿no? Y en cierta manera lo pone en valor, y huye de la memoria consensuada, ¿no? O compartida. Querría decir que nos acercamos cada vez más a una memoria compartida. Y si somos capaces, además, de darnos cuenta de cuáles son los términos que, pues, porque nos sentimos heridos o porque no los sentimos propios, pues si lo retiramos, que todo lo demás es compartido, pues yo creo que nos da pie a que vayamos cada vez compartiendo más y en lo que no compartamos, pues que no hagamos una tragedia de ello, ¿no? Y muchas veces, pues el concepto ese de desarmar el lenguaje, que también lo he utilizado, yo creo que ha sido muy oportuno. Y Jon ha hecho una frase, estoy muy de acuerdo con él, además aprendo mucho con Jon de cuestiones de memoria histórica, porque bueno, pues lo lleva en el ADN político, yo creo, y la mención que ha hecho al impulso de las organizaciones memorialistas y de los ayuntamientos, es decir, de los grupos, de las personas o de las organizaciones que más están próximas, digamos, a la ciudadanía, en aquellas épocas de amnesia, ¿no? Yo creo que eso sí que es romper una lanza a favor de todos esos movimientos que incluso cuando la institución, pues está otra cosa, pues, siguen manteniendo este trabajo, ¿no? Y no me resisto a hacer una mención también a José Luis Arrue, porque también ha hablado, me ha interpelado, he apuntado, me congratulo de que no haya venido, pero por otro lado también pienso que si hubiese venido no hubiese hecho el discurso que ha hecho hoy. Y no solamente el discurso, sino es la práctica, en cierta manera. No es un momento de crítica, sino de vale. flores. No puedo hacer ese ejercicio porque Ba, zer egiten duzue gaur? Ba, guk, apuntatzen nuen, eta lehen ere aipatu dut, ez, entzuketa prozesu horietan, nik uste dut, interpelatzen gaituzten biktimekiko gertutasun falta. Eta interpelatzen digutenean, eta nik uste dut motibo handiak, ez? Eta guri ardurak eskatzen digutenean, ba oso, jarrera, oso sentimendu inkomodo, ukitzen dugu, oso deseroso jartzen gara, eta erantzun empatiko bat eman ordez, eta nolabait eskaini ordez, ba, era reaktibo batean, edo era nolabait, estu jartzen gara, ez? Eta honekin zer esan nahi dut, askotan alderdion artean nik uste dut eztabaidatu egin behar dugula eta gure posizioa irmo defenditu, baina biktimen aurrean nik uste dut pixka bat haratago joan gaitezkela. Pixka bat haratago eta eurek, sufritzen duten horren mesedean, incluso gure lerro gorri horiek, gure muga, horiek, baino haratago, joan gaitezke biktimen, rekonozimendu eta erreparazioaren helburu hori nolabait betetzeko. Sí, empiezo con Aitor. Lo ha dicho al principio de la intervención, que para construir muchas veces se nos olvida, ¿eh? Hablamos, hay veces que queremos patar para adelante Y para construir ese espacio tienes que mirar al pasado, ¿no? Un poco también no olvidar el pasado, pero entiendo además, como lo ha dicho Aitor, no como un elemento para echárselo al contrario a la cara, sino para no perder la perspectiva de todos los temas que tenemos que tratar. Y luego, bueno, ha salido en el debate, pero otra conversación que he tenido él, a mí Aitor ahí me parece muy humano, no sé si lo ha dicho aquí, creo que no, pero lo voy a decir porque me parece importante. Yo ya, porque alguna otra persona, en este caso en mi partido, se lo he oído, por eso digo que la memoria está en construcción y poliqui, poliqui, porque muchas veces la memoria es un poco el 50% de olvido y 50% de memoria. Quiero decir que hay muchas víctimas que necesitan un tiempo, incluso yo hablo de visibilizarlas, pero que necesitan su tiempo, incluso para asumir el sentimiento de daño o de pérdida que han tenido. Entonces, yo creo que eso lo ha dicho antes cuando estábamos hablando y me hace reflexionar, porque hay veces que corres para que todas sean reconocidas, todas sean visibilizadas, incluidas, y olvidamos que la gente necesita un tiempo, sobre todo cuando te has sentido atacado en tus derechos, y creo que necesita un tiempo. Y de Julen, pues me gusta mucho el final porque es una cosa que sé que es verdad, que se ha hecho y por todas las partes, pero de él especialmente en esa reflexión de que muchas veces hablamos de la parte legal y de la parte que tenemos obligados a hacer los políticos, pero que hay una parte que es la escucha del otro, del diferente, que es lo que realmente da la vuelta a la tortilla. O sea, en el momento en que tú, no es que seas interpelado, ahí era interpelado porque se dirigían a cada uno, dependiendo de quién era, a cada uno de nosotros, sino el que tú escuches y puedas sentir cómo ha sido el sufrimiento de la otra persona, con independencia de que luego eso lo puedas escribir, o forme parte prioritaria o no de tu agenda política, porque es distinto, ¿eh? Creo que es una cosa que Julen tiene y que es un trabajo que sí ha hecho, ¿no? Y que como es muy tímido no dice, pero es muy importante la escucha y Julen tiene capacidad de escucha, porque no es todo que todos vayamos al acto de la memoria, porque es que irse va muy fácil, luego te vas a tu casa y, en fin, y aquí se ha acabado todo. Yo creo que el procedimiento de escucha es muy importante. Jon, pues que lleva razón, que hubo pacto de silencio y que no tenía por qué llevar aparejada la transición un pacto de silencio. Podía haberse hecho mucho más mimado el cuidado de los, cuando menos de los símbolos, cuando menos de los símbolos de la Segunda República, ¿no? Porque si se trata de que era el golpe de Estado, aquí no había todos, todos éramos iguales, unos dieron un golpe de Estado y otros lo sufrieron, eso debería de haber repercutido en los símbolos. Y aunque a mí sabéis que no me gusta hablar de banderas y no es importante, pero los himnos, las banderas, el no recuperar a nuestros seres queridos durante más de 50 años, pues, no sé si pacto de silencio, pues a lo mejor había una cosa peor. Y me ha gustado mucho la frase, que a lo mejor el PSOE no la diría, pero bueno, la asumo. Y más cosas que ha dicho en torno a la memoria histórica, pero como ahí somos muy parecidos, tampoco le voy a decir más. Y el PSOE, yo creo, bueno, el PSOE, PSE... a ver, hay alguna diferencia en cuanto a la capacidad de escucha. Hay parte que creo, y de la gente a lo mejor que tiene otra perspectiva de lo que es la memoria, que creo que le falta capacidad de escucha o empatía de cargos o en los discursos, o sea que hay que sentirse interpelado, pero no solo de yo condeno todo porque yo condeno todo, porque yo, no sé, quizá nos falta profundizar cuando vamos en que, claro que lo condenamos y no tenemos determinados miedos a un discurso de que a ver cómo digo condeno o no, pero quizá la condena expresa de palabras debe ir acompañado de lo que le pedimos a los demás. Y luego, como el PSOE siempre gobierna, o bueno, siempre no, pero quiero decir, es un partido de gobierno en España, pues hombre, en las cuestiones una vez que ETA desaparece, que son responsabilidad del Estado, un poquito más de De ritmo en algunas ocasiones se podía haber dado, pero claro, también es cierto que aquí hay dos partidos, o ahora tres, ahora cuatro, pero en ese momento, sí es verdad, pero en un momento dado, nosotros creo que también tengo que decir en su favor que igual que el otro partido, que es el Partido Popular, siempre ha contado con nuestra colaboración para algunas cuestiones de Estado, pues nosotros creo que sea a la vista está que nunca hemos contado con esa colaboración, pero eso no impide que tú lo hagas y en fin, que las cosas hay que asumirlas antes. Yo creo que tardamos un poco, pasa es que a lo mejor psicológicamente tiene una explicación, en asumir que ETA había acabado, o sea, sabíamos porque fuimos parte del final, pero a lo mejor es, no digo que no fuera psicológico, teníamos que haber hecho desde el principio una política diferente, pero bueno, eso ya es más personal, no es tan error, es algo valorable. Vale, vamos con las flores. Bueno, vamos a ver, yo creo que todas las personas que han intervenido aquí han dicho cosas muy interesantes, han dicho cosas con las que yo estoy de acuerdo y algunas con las que no, obviamente. Entonces, yo he apuntado algunas frases, por concretar la pregunta que hacías, he apuntado algunas frases que sí me han parecido, bueno, que tienen su importancia y que yo comparto totalmente, ¿no? En el caso de Aitor, pues ha dicho una cosa que, desde luego, para mí es fundamental y además es fundamental en los dos ámbitos, ¿no? Tanto cuando hablamos de memoria histórica, hablamos de la memoria más reciente. Hay que mirar hacia adelante, pero sabiendo de dónde venimos, ¿no? Eso, para mí, es fundamental, sobre todo, primero porque es verdad, eso es así. Mirar para adelante es importante, pero para mirar adelante es necesario saber de dónde venimos. Y segundo, porque se ha utilizado muchas veces en este país y se sigue utilizando hoy en día de manera deliberada la búsqueda de lo contrario, la búsqueda o la utilización del argumento de que para mirar hacia adelante tenemos que dejar de mirar hacia detrás. Ese es un argumento político que ha estado presente en el tema de la memoria histórica y que de alguna manera también está presente en cierta medida con la violencia reciente, ¿no? El argumento de solo podremos mirar hacia adelante y avanzar si nos olvidamos del pasado. Eso creo que es un gran error que como sociedad no debemos cometer. Entonces, yo de Aitor me quedo con esa frase y con otra cosa que ha dicho que la ha hilado a esto, que es la importancia de transmitir a los jóvenes, ¿no? Que eso va directamente ligado y vinculado. Con Julen ha dicho un par de cosas. Yo he apuntado, hay una que he apuntado, a la que creo que también luego he hecho referencia, que es mientras haya una víctima, una sola víctima, pues es necesario la reparación y la justicia. No sé exactamente cómo lo ha dicho, ¿no? Claro, esto es importante porque el derecho, para mí, el derecho de las víctimas es un derecho individual, pero cuando estamos hablando de memoria, es un derecho colectivo, es un derecho colectivo. O sea, la deuda que como sociedad tenemos con cada una de las víctimas, en todos los ámbitos y víctimas de todas las violencias, es una deuda colectiva, es una deuda como sociedad. No es una cosa, en mi opinión, que podamos relegar solo al ámbito de la víctima y el victimario. Entonces, eso me parece importante y, además, bueno, yo creo que a mí me gusta también hablar claro, creo que en palabras o en boca de Julen, pues es importante cuando está hablando de todas las víctimas, porque a mí, por lo menos, me parece que es una de las cosas que me demuestra que sí avanzamos, ¿no? Que sí avanzamos. Igual hace 20 años, 30 años, no había ese reconocimiento ni tan siquiera de como víctimas de algunas de las personas de las que hoy Julen, desde luego, pues reconoce como víctimas. Y a mí eso, desde luego, me parece un avance muy, muy importante y creo que también que es importante que lo reconozcamos. Y de Rafi, pues yo apunto una frase que la voy a destacar, pero luego voy a decir otra cosa, o sea, porque ella ha dicho Ella ha hecho una cosa que es la que yo he apuntado, pero que no es la que quisiera destacar porque no parece tan flore, ¿no? Porque ella ha hecho una autocrítica respecto a la memoria histórica en el sentido de que se llegó tarde y ha dicho y mal, ¿no? Un poco en referencia a la ley de 2007, pues con los errores o con las insuficiencias que tuviera. Hombre, yo creo que es importante que cuando la gente hace, o las organizaciones o en este caso la gente hace una autocrítica, es importante, pero no es lo que quisiera destacar porque, claro, si no parece que más bien estoy haciendo hincapié en una crítica, ¿no? Entonces yo, más que una frase, lo que voy a destacar de Rafi en todo lo que ha dicho es la capacidad que creo que tiene de empatizar y de empatizar con otras posiciones, la capacidad que creo que ha tenido hoy en esta mesa de siendo miembro de un partido, que al final pues todos de alguna manera estamos atados también a un partido, y a mí eso yo siempre me ha parecido positivo porque un partido a veces nos parece una cosa que nos obliga, pero no, detrás de un partido es mucha gente que ha debatido, ha tomado decisiones y si ese partido tiene esa posición es también sobre la base de un principio democrático, ¿no? Y entonces a veces pues salirse de algo pues también cuesta, pero no porque te impongan nada, ¿no? Sino pues porque estarías un poco faltando. Entonces, yo creo que Rafi tiene una capacidad estupenda de empatizar con otras posiciones sin de alguna manera traicionar a lo que sus compañeros están defendiendo y ella misma defiende. Y yo también esto lo pongo en valor, pues en este caso del Partido Socialista, pues que sabemos que en la historia reciente pues ha sufrido, bueno, y en la memoria histórica también, ha sufrido directamente la violencia. Y yo sobre Arrue sí también voy a decir, y también voy a decir en positivo, desde la distancia al discurso que ha hecho, pero claro, ha dicho dos frases que, pues claro, seguramente las suscribimos todos los que estamos aquí. Ha dicho sí a la justicia, sí a la verdad. Claro, lo que pasa es que luego pues, hace un enfoque muy concreto, muy determinado. Entonces, yo me quedo con eso, sí a la justicia, sí a la verdad. Entonces, digamos, sí a la justicia, o sea, sí a la verdad en el orden, sí a la verdad, sí a la justicia en el ámbito de la memoria histórica, en el ámbito de la violencia reciente, etcétera. Eso es fundamental para la memoria democrática. Luego eso tiene que tener contenido, claro. Oh, bravo, porque no habíamos visto. Ah, vaya, vaya, vaya. Vale, no, es que sí, es que pensaba que lo había hecho antes, había tenido intención de hacerlo y es verdad, y me has dicho que lo dejase para el final. Va, a ver, para mí en este tema es bastante fácil, porque seguramente todos, o sea, un error no, estoy seguro que todos, bueno, yo voy a hablar por nosotros, errores habremos cometido muchos, cosas mal habremos hecho muchas, cosas bien también, pero yo quiero destacar el que para mí es el error fundamental, que en este caso yo estoy aquí como miembro de la coalición Elkarrekin Podemos Izquierda Unida, pero el error que yo quiero destacar es de un momento histórico donde no existía esta coalición y es lo que yo considero un error bueno, yo no, y mi organización consideramos un error de nuestro partido, ¿no?, del Partido Comunista, que está relacionado con ese, digamos, pacto de silencio que hubo en la transición, donde seguramente pues, se pensó que de alguna manera era necesario para poder transitar a la democracia, a un nuevo modelo, y ahí, pues, de alguna manera fuimos responsables, ¿no?, de ese problema general de amnesia que evitó que hubiera en aquel momento la verdad, memoria, justicia y reparación, y sobre todo siendo un partido pues, que tenía en sus filas pues, miles y miles de víctimas concretas, ¿no?, con nombres y apellidos. Ese es el error que yo destacaría, aunque también siempre desde la perspectiva histórica, porque a mí también me gusta decir, yo nací en 1978, para mí es muy fácil señalar los posibles errores que se cometieran, incluso yo suelo decir, pues, aceptamos en un momento la bandera monárquica, la monarquía, tal. Para mí es muy fácil decirlo, que no estaba allí. Hoy en día somos conscientes de las dificultades que tenemos para abordar tanto la memoria histórica como la violencia reciente. Pero bueno, esa es la crítica, con autocrítica que destacaría. Bueno, badugu denboratxo bat oraindik, ez gutxi, baina ez gehiegi, baina zuen galderak entzuteko, zerbait nahi baldin baduzute edo galdetu edo esan, aukera dakazue. Eta zuek aprobetxatu nahi baduzute zerbait gelditu bazaizue, erantzunean, zerbait gehitzeko zuen aldetik. Baina, venga, hor dago hitz bat. Ez dakit nola egingo dugu hau, mikrofonoa badago? Ez, baina streamingetik ematen ari gera eta ez dakit hori nola konponduko dan. Errepikatu. Errepikatu galdera. Bale. Mikroa badago, ez daitena da, entzuntua dagoen zera. Bai. Bai? Bai, oso ondo. Bueno, lehendabizi... Bai, lehendabizi, bueno, zoriontzea, entzuteko gaitasuna eta hitz egiteko gaitasuna izan, bueno, maila izan duzuna. Dena dela, bueno, harrituta gelditu naiz, egia esan da, ni nahiko kritikoa naiz nola egiten ari diren gauzak, baina memoria konpartitua helburu bezala jarri duzuela. Ta nik ez dakit, ez dakit nola esan. Agian historia gustatzen zaidalako, gatazka guztietan, uste dut ez dagoela existitzen, memoria konpartitu bat. Beltz batek ezin du zuri baten, memoria berdina izatea Estatu Batuetan edo, bueno, edo zein tokitan. Eta horregatikan, bueno, zoriontzeko helburu bada, baina ez dakit noraino amets bat den. Eta gero bai gustatuko litzaidake, danak, aipatu duzue egia ezagutu behar dugula eta egi osotasunean. Bueno, gatazka amaieran ikusten zenean, unibertsitatetik eta beste eredu batzuk, gatazka gainditzeko ereduak, bueno, garrantzia izan zuten eta, bueno, ikastaro batzuk eman ziren. Zergatik ez da eman hemen, egia batzorde bat? Ikusi dugu beste gatazka guztietan egi batzorde bat existitu dela. Instituzionaletik, zen horrela gero ematen da adibidez, entzun dugu ere bai, konfiantza falta, adibidez torturatuak lehen, deklarazio bat egin genuen, orain beste bat egin behar dugu, bueno, ematen du seriotasun ez dagoela instituzioen aldetik. Hori zen, ze oztopoak egon diren egia batzorde bat ez egoteko. Galdera orokorra da denontzako, bai. Bale, baita ere, esaten du, hobe dala galderak bildu eta gero erantzunak, eman, bai? Bueno, nere partetik ere zorionak, danoi. Nik uste dut oso tonu interesantean egin duzutela zuen, agerpen hori guztia. Ni pixka bat harrituta gelditu naiz. Ez nuen uste, nahiz eta diferentziak badauden, eta handiak dira, ez nuen uste hainbat puntutan adostasunak ere zeuzkatzutenik. Zeren entzuten dugunean, kanpoan, zuen partiduek hitz egiten dutena, ez da hau. Orduan horregatik, harritu naiz. Ez dakit, partiduak ados dauden esan duzuten guztiarekin, edo bestela zuetako bakoitzak partidu barruan pentsatzen dut sekulako lana daukazutela egiteko. Hori iruditu zait, baino benetan zorionak? Nik benetan ez nuen uste, puntu askotan, da puntu oso garrantzitsuetan, adostasunera iritsi zinetenik eta asko gustatu zait zuen tonua. Ez, iritzia. No, egun on eta mila esker, pixka bat zuk esandakoarekin, galderatxo bat egingo nuke. Ni ere iritzi bera daukat, batzutan horrela telebistatik ikusten dugunean zein ezberdinak zareten edota telebistako prime timeko minutu hori eskuratzeko zer nolako hizkerak edukitzen dituzuen jakinda, oso positiboa da gaur entzun dugun guztia, baina bi galdera dauzkat. Batetikan, zuek zer egingo duzue gaur guk eduki dugun impresio hori egunerokotasunera eta publiko orokorrera eramateko, eta bestalde, gaur memoriaren eguna delarik Gogorak egin duen aurkezpenean edo pixka bat guk <clears throat> gure elkartean, Oroimen elkartean, egon ginen, ikusi genuen, eta pixkat esaten genuen ezen joño, bai ondo, atzera begira aurrera jarraitzeko, gazteak, zehazki aipatzen dut, oroimen egunaren bueltan publikatu den bideoagatikan, eta gazteek balio ezberdinak aipatzen zituzten, empatia, kritika, entzutea, beste hainbeste, baina hor hutsunea faltan bota dugu, zerri buruz bideo horretan, ez zen aipatzen ez frankismoa, etaren biktimak, gerra zikina, poliziagatik torturatuak izan direnak, gaurko eztabaida honetan guzti hori aipatu izan da, baina pixka jakin nahiko nuke ea ikusi duzuten bideo hori, ea kontziente zareten honetaz, eta ea hor zuzenketaren bat egin behar den zuen ustez. Kepa Ordoki, memoria historikoa Bidasoan. Danari ez diote erantzunik emango, baina bai igual ariketa hau, eske bestela ematen duelako pinpoi bai, bi gauza komentatu nahi ditut. Gauza bat da horrelako ariketak, nik pentsatzen dut, ez? Eta jo, gaur zegoen aurrean nik uste dut, era arduratsu batean agertu behar ginela, eta ez dugu hau eztabaidatu eta ez dugu hau gure artean lotu, baina bai pentsatzen dut oso ezberdina dala, horrelako ariketa konpartitu bat saiatzen danean egiten, edo komunikabideen bitartez hitz egiten dugunean. Gaur ez dakit hau egiten ari garen hau, gero, titularretan bihurtuko dan, baina egia da, batzutan hitz egiten danean, komunikabideen presiopean edo publiko zabalaren presiopean, igual gehiago sakatzen dugu gure ezberdintasunetan, gure berdintasunetan baino, ez? Gaurko eztabaida honetatik tamalez ez dugu titular entzutetsu eta, ez, handi-mandiak emango, ez? Atera dira, ez? Atera dira, igual zuk apuntatu dituzu, baina ez dut uste behintzat bihar lehenengo portadan inon ikusiko dugunik hemen egiten ari garen ariketa. Eta igual hori, kritika txiki bat ere, igual esaten dut kritika egiten, porque igual horrelako empatiazko ariketak, no venden, no venden, eta hori tristea da, ez? Eta gero beste kontu bat ere aipatu nahi nuen, eta da, egia da, gure gatazka honen amaiera oso ez ohikoa izan da, ez? Eta oso zaila da konparatzea, beste prozesu batzuekin, eta nola gertatu diren gauzak, eta bar. Eta zuk komentatzen zenuen zergatik ez egiarako batzorde bat. Nik pentsatu nahi dut eraikitzen ari garela egiarako prozesu bat. Ez dago batzorde bakar batean, ez da nolabait, de un solo acto, ez? Eta ateatzen dugu, eta oraindik daukagu asko eraiki gabe. Eta lehen esaten nuen moduan, badaude gauza batzuk, bai, bastante egiarekin aurkitzen ditugula, beste kasu asko eta asko oraindik gezurretatik edo iluntasunetik egiara ekarri behar ditugula, eta gero beste arazo bat, eta da, egi guzti horrekin ze egiten dugu. Porque egi guzti horrek igual esaten diguna da, justizia aplikatuko balitz, lehen aipatzen nuena, ez? Eta justizia vindikatibo eta punitibo bat erabilita, berriro ere gartzelak alde bateko perpetratzaileekin Eta beste aldeko perpetratzaileekin berriro bete beharko genituzkela. Eta hori da pixka bat, nik pentsatzen dudana, pues, bakea eta bizikidetzarako hurbildu baino, seguramente, pues, arazo gehiago suposatuko digula. Modelo ezberdinak egon dira, eta batzutan ere justizia eta egia nola balantzeatu dan herri batzuetan eta kontestu batzuetan ez da batere onuragarria izan. Orduan, gu gure bidea egiten ari gara, eta igual hori ez zaio gustatu Aitorreri, baina nik pentsatzen dut imperfektua dala, eta izan dadila bidetik topatzen garela, perfekzio hori sekula ez dugula bilatuko, o ez dugula lortuko, baina ia mahai gainean egi santu guztia begiratzeko kapazak ote garen, ez? Con Julen, con el tema de la comparación de la Comisión de la Verdad y su valor en otros procesos, bueno, en la teoría de la resolución de conflictos y en algunos procesos que, pues, violencia en otros países. Claro, es que como hemos estado en la ponencia de memoria, algo aprendimos también del tema. Yo creo que sí, habrá que articular algún día, no sé si él lo ha dicho como un proceso en vez de una comisión, un proceso, un procedimiento, algún mecanismo para todas las partes para conseguir esas, no sé, a lo mejor lo digo mal, la que no te va a dar la justicia, pero lo que es la justicia transicional, o un reconocimiento, una cobertura de aquellos vacíos, pues algún tipo de ayuda a otras víctimas, como es en el caso de los desaparecidos, en fin, todo eso salió. No, yo creo que hay una disposición de las fuerzas políticas, vamos a hablar de, porque ninguno dijo que no, otra cosa es que la articulemos al modo y a los tiempos que estamos viviendo en la política vasca, ¿no? Que, como sabéis, hemos hablado anteriormente, hay cosas que no tenemos debatida. Sí se ha tratado, te quiero decir, es una cuestión que se ha hablado entre las fuerzas políticas. Otra cosa es, como decía Julen, el mecanismo que vamos a, que se pueda utilizar, porque hay varias cuestiones, además de las que has manifestado, que pueden ser tratadas ahí y que daría también, pues, la verdad, reparación a muchas víctimas. Lo voy a dejar ahí porque también salió en un contexto de la componencia y le veíamos la potencialidad, al menos yo voy a contestar, pero creo que nos falta acuerdo todavía del procedimiento. Y yo voy a ser un poco más crítica. Yo creo que nosotros sabemos cómo comunicamos, pero la culpa no es toda de los medios de comunicación. Nosotros hablo de todos, sabemos cómo comunicamos. Otra cosa es que yo creo que estamos equivocados en que creemos que a alguien le importa que hagamos como lo hace en este ámbito, No me refiero a todo, por supuesto, a toda la política en general. Yo creo que es un error del mío y de los demás, porque yo creo que a lo mejor las personas en general, quizá por lo que decía antes Aitor, de que necesito un poco de olvido, un poco de esto, necesita otro tipo de tono en este tema, pero bueno, en fin, ahí todos seremos corresponsables de los errores. Yo creo que podríamos hacer otro, O sea, una cosa es también que luego los titulares no son tan potentes. Y luego aquí, no voy a hablar por todos y que no suelen negativo, que yo soy a veces un poco bruta. Aquí hay mucho fontanero. Fontanero. Y poco jefe. A ver, entonces, claro, eso también se nota. Te quiero decir que muchas veces los responsables políticos que hablan, pues son los responsables del partido a nivel general. Y, bueno, yo creo que si has tenido que trabajar muchas cosas y muchas horas, pues, eso también te sirve. Pero esa sí es un poco pues, muy personal, Yo creo que las personas aquí, bueno, podemos ser también responsables políticos en nuestras ejecutivas de áreas, que no digo entenderme, que no digo que no seamos importantes, pero también nos ha tocado trabajar consensos en este ámbito, o trabajar cosas, aunque no sean consensos, o trabajar los desacuerdos, que es casi igual. Y eso quizá también se note en el debate. Digo desde el punto de vista que, en fin, no es lo mismo con una persona a lo mejor de Euskal Herria Bildu que está en otra área, vamos, que nos conocemos. Gracias. Vale, pues parece que le dejo a Aitor para el final, ¿no? Yo, bueno, con el tema de la Comisión de la Verdad, más allá de entrar a valorar la necesidad o no, sí que creo que hay una cosa que sí que es importante, o sea, si ponemos, si la utilizamos como, digamos, como tótem de que es absolutamente necesaria una Comisión de la Verdad y ya está, pues creo que habremos comprendido poco de lo que realmente necesitamos, ¿no? Porque una Comisión de la Verdad sin marco jurídico, sin el debate político, sin abordar la cuestión concreta de la justicia, etcétera, pues simplemente una comisión de la verdad por sí sola no va a resolver el problema. Otra cosa es que pueda ser útil con un formato, con otro, en un determinado momento, etcétera, ¿no? Pero no habría, yo creo que no habría que utilizarla como igual a veces puede pasar, ¿no? Como tótem. Y yo con el tema yo coincido con lo que se ha dicho, ¿no? Aquí hay dos cosas a la hora de que, bueno, parezca que hay un cierto grado de entendimiento. Hombre, yo creo que los temas, sobre todo en el de memoria histórica, igual con el de memoria reciente tenemos más diferencias y más dificultades, pero con el de memoria histórica, pues en este caso, como Arrue no ha podido estar aquí, pues en este caso, bueno, pues también es una realidad objetiva de que, bueno, de que hay puntos de consenso importante en los cuatro espacios políticos que estamos en esta mesa y que, bueno, son los cuatro en conjunto, pues seríamos una inmensa mayoría del Parlamento Vasco y una parte muy importante también en el Congreso de los Diputados, ¿no? Bueno, y ahí yo creo que las coincidencias son reales. También en un debate de este tipo igual no entramos tampoco en profundidad, porque si luego entrásemos a debatir cuestiones más concretas o más técnicas de cómo hay que garantizar que la nulidad de los juicios, cómo hay que tal, pues igual también vamos a tener diferencias. Pero luego también es verdad la otra cuestión que habéis apuntado, que el tema de cómo transmitimos los partidos políticos hacia afuera. Yo ahí estoy de acuerdo con lo que decís, yo ahí me di cuenta. Yo llevo militando en el partido y en Izquierda Unida desde hace muchos años, pero he empezado a hacer política, digamos, institucional hace 4 años cuando entré en el Parlamento Vasco, y ahí fue donde yo realmente me di cuenta que tú puedes trabajar un tema en profundidad, ir con toda tu buena voluntad a defender tus planteamientos, a argumentar, a explicarlos. Eso a los medios de comunicación no les importa un carajo. Yo estoy dispuesto a hacer toda la autocrítica que tengamos que hacer como partidos políticos, que la tenemos que hacer. Pero creo que también hay que decir cosas, o al menos yo así las pienso. No les importa un carajo. Si tú dices la frase altisonante, esa es la que les interesa y la que van a transmitir. De este debate seguramente no transmitirían nada. Si yo digo que Julen es un filo no sé qué, o que Rafi está plegada a los intereses de no sé cuál, pues igual ahí conseguía que me dieran un poquito de voz. Y al final, pues los partidos también, desgraciadamente, pues buscan su espacio en los medios de comunicación para ser referenciales también en la sociedad, ¿no? Entonces, creo que también es un problema de modelo que tenemos. No digo que sea exclusivamente responsabilidad de los medios de comunicación, es responsabilidad de los partidos, de los medios de comunicación y de la sociedad en su conjunto. Yo creo que eso es un tema también que se debería resolver en el ámbito pedagógico y educativo y cultural, ¿no? Pero, bueno, nosotros asumiremos nuestra parte de responsabilidad e intentaremos no funcionar de esa manera, pero que efectivamente muchas veces es complicado. Eskerrik asko. Nik, bueno, esan diren hainbat gauza komentatzeagatik, tonoarena. Nik uste dut ez dela dena hemen esaten den bezala hedabideak eta gure presentzia, eta bai egia da hori Jonek esan duen azkena, ez? Ba, nik esaten badute Julen da ez dakizu nolako lotsagabea, bai, behar bada errezagoa ateratzen da, baina nik ez dut uste gaurko tonoa eta gaiaren tonoa soilik sarritan hedabideetan agertzearen Premia horrengatik markatuta dagoenik soilik, ez? Nik uste ardura erakutsi behar dugula gai honetan, eh? Eta ni sinistuta nago adostasun mailak, ez dakit handiak ala txikiak, baina sarritan argitaratzen direna baino handiagoak izan daitezkeela, bai behintzat printzipioei eta marku orokor bati dagokionez. Gero Jonek esan duen bezala sarritan gertatzen da, eta hor legebiltzarrean ere, askotan ikusten da, ez? Bai, hau horrela izan behar da, baina gero goazenean zehaztera, ezberdintasunak sarritan nabariak ere izaten dira. Aipatu du memoria partekatu baten hautua egin dugula. Nik ez dakit memoria partekatu baten hautua egin dugun. Eta nik berriro errepikatuko dut. Nik uste dudana da, behar duguna dela denak memoria guztiak ezagutu, memoria guztiekin, memoria ez dakit partekatua, baina oso bat izango dugulako eta helarazteko aukera izango dugulako. Hori ametsa da, ameskeria da, ez dakit, baina nik amets horren alde, o, amets horren atzetik egiteko hautua egingo nuke, ez da. Bai, aipatu da baita egiaren batzordea, nahiko ados nago hemen esan direnekin, baina bai esan duzu gauza bat bukaera aldera instituzioen aldeko seriotasun falta, ni horrekin ez nago ados. Nik uste dut ez dagoela seriotasun falta. Beste gauza batzuk behar bada, atxiki daitezke, baina seriotasunarena nik ez nuke esango. Adostasun maila publikoki adierazten dena baino altuagoa dela. Eta eske aurrera egin behar baldin badugu, bide horretatik egin behar dugu, bestela nekez. Alderdiak ados ote dauden esan dugunarekin. Bueno, nik neuk ez dut uste gaur hemendik irteten naizenean Ortuzarrek deituko didanik belarritik tiratzeko. Ez? Hau da, batek horrelako hitzaldi bat gertatu behar duenean, hombre, bere estiloa eta bere zera ematen dio, ez, inongo zalantzarik gabe. Baina badago partekatutako iritzi bat eta partekatutako datu batzuk eta gauzak gertatzen direnean horrek gauza horiek partekatu egiten dira, ez? Eta gero, bakoitzak ematen dio bere estiloa. Eta bai, Rafik aipatu du eta, ematen dit aukera azaltzeko. Eta hemen mahaian ez dut esan, gelen kafe denboran esan dut. Nik uste dut herri bezala geure buruari ere denbora pixkat eskaini behar diogula. Ze hemen minak daude. Eta hemen eta bakoitza bereak izango ditu. Eta ni ez noa esaten batenak gehiago gutxiago hobeak edo txarragoa direnik. Hemen minak daude eta min horiek gainditzea ez da erreza izaten. Ez da eta behar bada gainditu ere ez dira egingo kasu batzuetan. Baina nik uste herri bezala denbora pixkat ere behar dugula, ez? Zeatik hau ez da dida batean, ezin da dida batean konpondu. Eta ni horregatik noa, hainbat aldiz aipatu dudan hortara, ez? Eta da, helarazpenera. Begira, Rafi, Julen eta Hirurok fakultate berean ikasitakoa gara. Eta aldi nahiko beretsuan, horko, urte bete, bi urteren bueltan. Ni badakit non geunden gutariko bakoitza. Eta gaur ikusi dut non gauden gutariko bakoitza. Aurrera egin duguna, eztabaida da. Orduan, nik uste dut kontua dela gure hurrengoei gaia, ez naiz ausartzen esatera itxita utzi behar diegunik, baina bai helarazpena ezin dela izan, ez dakit, gorrotoarena edo ze, gure buruari eta gure herriari kalte mortala egingo genioke, ez? Orduan, nik uste geure buruei ere eztabaidak eztabaida eta batzuetan ankerragoak eta beste batzuetan leunagoak, nik uste geure buruei ere denbora pixkat eman behar diegula. Eta besterik gabe, eskertzen dizuet pazientzia eta eskainitako denbora. Mila esker Lauri. Ez dakit, hau itxin beharko zan, eta alkatea eta Aranzadiko Jabi Buzez, zerbait agurtu nahi baduzue edo? Mila, mila. Ez hementxe, bueno. Ixteko. Listo. Hemen txuleta gabe dauket, hau bukaeri pentsa gabe dauket, bueno. Eh? Ah! Vale. Ez dakizu da deik eh? Martxan da. Vale. Bueno, hemen tonu eskertu duzute, eta bueno, egia esan da ni holako kontutan gaur estreinatzen naiz. Alkatetzan estreinau nintzen, eta gaur horrelako jardunaldietan. Bueno, pozgarria da, alderdi politiko ezberdinen ordezkariek era hortan hitz egitea. Osea, que badakeu zer ikasi zenbait aspektutan. Nire ustez, Rafik esan duna fontaneruek zeatela edo, ez dut uste hemen zaudetenak fontaneruek zeatenik, ez behintzat nire perspektiban. Bueno, nik pila bat eskertzen dizutet, alkate bezala, pertsona bezala ere bai honutz etorri, lasaitasun horrekin hitz egitea, ona da baita ere, ez? Hori hartan hitz egiten, justu Amaia da hemen atzin, justu Amaiakin, Amaia, P N V-koa eta gaia izan zan, justu biok aurkeztu ginen nire lehenengo aldiz izaten genuen, ez? Orain ez dugu diskutiu plenoko mailen, orain ez gea hasiko, ez? Diskutitzen eta uste dut, balio asko daukela pertsona bezala, akar hitz egiten deunien, asko dako oraindik ikasteko, baina nik uste dut aurrera guzela, bihar beste hitzaldi bat izango da. Bueno, lortu dugu baita ere, ez, gonbidapen batzuekin, orain arte, etorriko ez pertsona batzuk eta etortzie. Eta, bueno, uste dut herri bezala holako saio bat antolatzie, jendia animatzie, eta zentratzie lotzen gaituna, ez? Hori da zentra behar gaituztena, egia askotan relatuekin eta hitzekin ahaztu egiten gehala, baina uste dut benetan garrantzitsuna ez da hori, baizik eta aurrera segitzeko, ez? Ze balorek lotzen gaituzten, hori da importantiena. Siglas haratago pertsonan arteko harremanei ni behintzat balio importante ematen diot. Hola jokatzen, uste dut askoz gehiago egiten duela, aurre egiten duela, eta eskertu besteik ez, gaur hemen egon izana. Venga, jarri zu zatez. Ni berriro eskerra ematen dizkizuet, bai parte hartzaileei, mahai inguruko parte hartzaileei, bai hemen zaudetenei eta bai streaming bidez, zaudetenei, ez? Eta batez ere aipamen berezi bat egin nahi dut, gure moderatzaileei, ez? Xabin Ormazabai. Planteatu nionean be moderatzailea izatea, lehenengo izan zan, ostras, ze gauza potolo bat, ez? Lehen esan du bezala. Eta nik uste dut, bueno, nik esan nion gure helburua dala, zala hausnarketa bat egitea, denon artean hausnarketa bat egitea, a ber nola ikusten duzuen gauzak, gaur egun arte egindakoa eta etorkizunean, ez? Ez telebistako debate bat, ez genuen nahi hori. Eta nik uste dut lortu dugula zuei esker, baina nik uste dut batez ere, Xabinori esker. Eskerrik asko.